Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi, Kantabriatik Pedreñan gara gaurko honetan, Marina de Cudeiro bandera jokatuko dira, bai emakume eta baita ere gizonezkoen mailan, honek esan nahi du Euskotren Ligaren asteburua dugula, Euskotren Ligaren hasiera eta Zumaiarentzat izan ezik, sailkatuta delako egungo txapelduna izanik, beste guztientzat eta 7 hautagai dira, erabakiorra izango dela asteburu hau. Gaur hemen Pedreñan jokatuko den estropada eta bihar Eusko Label bandera Donostian. 7 horietatik 3 sailkatuko dira emakumeen beste estropada guztietan parte hartzeko. Esan beharrik ez dago beraz, nolako garrantzia duen asteburu honek emakumeen mailan eta jakina gero gizonezkoen bandera ere izango da eta hori ere beti da ikusgarria estropada eremu berezi honetan. Gaur turra dela eta ETB Kasate katean hasiko gara eta turra amaitu bezain pronto ETB baten izango duzue zuzen zuzenean estropadaren amaiera, azken bi txandak edo txirrindulariek aginduko dute hori gaurko honetan. Eta gure aditu agurtuko dugu, lehen bai lehen Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Miguel. Ze moduz, nesken larruan izatea ez da gustagarri izango gaurko honetan, zumaiarrak bai, test bat egitera, baina beste guztientzat oso estropada garrantzitsua gaurko. Hori da, arratsaldeon, zuk zeuk esan duzu, sarreran, Mikel, aurtengo egun, lehenbiziko egun erabakigarria, gaur da, emakumezkoen liga gaur erabakiko delako ze lau ontzik parte hartuko duten, eta beraz, Bartzelonan liga hasi zenean esan bagenuen mutilak 8-9 hilabeteko lanaren ondoren egun erabakigarria, huraxe zutela, neska gaur jokoan ikaragarri dute, denen ahotan dabilzkigun favoritoak batez ere gipuzkoarrak dira, San Juan, Orio, Hibaika eta bar, baino ikusi egin beharko da, ea zer gertatzen den, bai gaur eta bai bihar. Eta bestetik, Pedreñara etortzen garenean, etortzen garen bakoitzean bezalaxe, hemen zer dan azpimarragarriena? Estropada eremua oso oso berezia dela. Zergatikan? Hemen, orain, itsas gora da, baina itsas beran, hau hondartokia da, hemen kanalak eta daude, duela urte batzuk estropada eremua mugitu zuten zabalera, baina hala ere nik uste dut, estropada eremurik, San Miguel Ligako estropada eremurik irregularrena esango nuke. Berezienetarikoa. Berezienetarikoa. Zalantzarik gabe. Olaturik eta ez da hemen, baina kaleen aldean eta korronteak eta kanalak izaten dira, eta hemen ere mugitzen jakin egin behar da. Oso ondo, Sara Gandara lankidea ere agurtuko dugu. Arratsalde on Sara, pentsatzen dute klubetako ordezkariak batipat emakumeen mailan, tentsioz josita izango direla egon ezin galantarekin. Arratsalde on Sara. Arrastion Mikel, Ibon eta ikusentzuleak, bai, ezin egona tentsioa eta urduritasuna nagusi, dagoeneko denak daude prest euren tokietan estropadari behar bezala begiratzeko, estropada behar bezala jarraitzeko, eta badakizue beti egiten dugulako estropadan zehar euren iritziak mikrofono honen bitartez plazaratuko dizkizuegula. Hementxe gaur giro bikaina daukagu, ez ordea iritsi garenerako, pixka bat lainotuago zegoelako, orain 22, 23, 24 graduren bueltan egongo gara, eta itsasoaren uraren temperatura 19-21 graduren bueltan. Arraunerako giro ezin hobea baita ere, bare baitago dena, eta neskak dagoeneko prest daude Euskotren Liga honi, zeuek ondo esan bezala, hasiera emateko. Beraz, Mikel eta Ibon ikuskizuna bermatua dago. Hori da, hori nahi genuke bai. Eta lehenik, lanean oriotarrak izango dira eta kokatuak dira jadanik, epaileen agindutara. Irtera orden hauxe izango da, minutuz minutuko tartean lehenengo Orio, gero Getaria Zarautz, San Juan, Cabo da Cruz, Hibaika, Meira, Santoña eta Zumaia. Bi egunetako puntu banaketa egingo da, play-off bat balitz bezala, eta 3 postu dira jokoan. 3 arraun elkarte izango dira, txartelaren jabeak, gero beste estropada guztietan, beste 6 estropadetan, lan egiteko Zumaiarekin batera, Zumaia egungo txapelduna da eta azken abiatuko da gaurko honetan. Banderaren bila denak, lanean, erne! Bai! Oraintxe. Oraintxe lanean beraz, hasi da jaun andreok, gaurko lana emakumeentzat, hasi da Euskotren Liga, 6. edizioa du Euskotren Ligak, eta lehenengoa 2009an jokatutakoa Galiziak irabazi zuen, gero Gipuzkoak, hasieran gogoratu selekzio mailan eta aritu zirela, 2011garren urtean Getaria Tolosak, eta 12an eta 13an Zumaia izan dugu irabazlea. Eta hemen, oriotarrak Claudio Etxeberriak prestatutako emakumeak. Hori da, Claudio jarraitzen du, Orioko emakumeekin lanean aurten ere patroi Nadet, eta aldaketa batzuk eta izan dira arraunlarien artean, baina aipatuko nuke trainerua iazko txiki ontzia dela, txiki patroi handiaren, oroimenez, bataiatu zen trainerua, baina aurten erreforma egin diote, Amilibiaren ontziolan, Eta nik uste dut Orio, pixkanaka emakumezkoen, bueno, arloan goraka ari da, eta aurten ere beste aurrera pauso bat emango duela. Erne Getaria Zarautze lanerako pronto eta badoaz. Hortxe lanean, Getaria eta Zarautz aurten elkarrekin, eta hor ditugu lanean, ipar haizea dugu, 14 kilometroko abiadura hartu dute lankideek, eta hemen Esperantza ontzian lanean, Getaria eta Zarautz elkarlanean, eta entrenatzaile lanetan Mertxa Aizpurua, Izaro Lestaio patroi lanetan. Hori da, eta Esperantza treneru aipatu duzu, Mikel, baina hau ez da Esperantza zaharra, eh? Esperantza mitikoa, ura KE bat ligan, ARC ligan gizonezkoek darabilte, eta hau ba azkeneko Esperantza da nolabait izateko, berriena, hori da. Beraz, maite dute ontzi zaharra, Bai, bai. argi dago. Mikel, eta haizetxo pixka bat da, eh? Bai, esan dugu datua, 14 kilometroko abiadura. Hau oso leku haizetsua da. San Miguel Ligaren web orrialdean aurten oso informazio garrantzitsua eta interesgarria ematen ari dira. Hernani Arraunzaleok San Juan ere lanean data, eta hor, estropadari buruz hainbat eta hainbat datu orain, Xabi Zubiri komunikazio lanetan hartu dute, eta egia esan aurrera pauso ederra ematen ari dira, bideoak, informazioa, eta aste hontan informazioa zera zen, Joseba Fernandezek, estropada eremuari buruz egindako balorazioa, eta Joseba Fernandez hemen entrenatzaile izandakoa da, eta arraunlari, eta oso ongi ezagutzen du, eta hori, noski, haizea eta estropada eremu honek, korronteekin, duen, berezitasun hori aipatzen zuen, ez? Hori da, Joseba berez da, bueno, hola ikasten duena eta asko fijatzen den horietakoa, eta hau inor baino hobeto ezagutuko du, eta benetan da hau, estropada eremu bihurria. San Juan darra ikusi ditugu emakumeak ateratzen, eta nik uste dut Zumaiaren errendimendua alde batera utzita, ontzirik favoritoak, ni favoritotzat, San Juan darra joko nituzke. Aurreko emaitzak ikusita, Aurre bai. denboraldian gertatu Eta dena Etxabe ikusita. prestatzaile. Hori da. Juan Mari Etxabe, Inder Paredes patroi lanetan, eta hemen Cabo. Eta Cabon ere beste klasiko bat, arraun munduari eta San Miguel Ligari eta Euskotren Ligari ekarpen handia egindako gizona prestatzaile Beni Silva. Eta palmares bikainekoa, honek Kontxan emakumeekin eta ere baditu bandera, Galiziako neskekin, Galiziako selekzioarekin. Halaxe da bai, garaipen sorta ederra eta prestaketa handiko gizona gainera, entrenatzaile lanetan, Cabo da Cruzen, eta hemen da Cabo, toki hartu nahi du. Etorri dira goren mailara gizonezkoetan, emakume mailan ere lortu nahi dute hiru onenetan, sartzea. Horregaitik esan dugu oso garrantzitsua dugula asteburu hau, emakumeen mailan. Eta berehala lanean, Hibaika benetan beti gora datorren beste arraun elkarte bat. Iaz urte bikaina egin zuen, bandera batzuk eta eskuratuz, San Juan eta Zumaia estutu zuen, behin baino gehiagotan Zumaia estutu zuen esan nuke, San Juani aurrea askotan hartu egin zion, eta ea, bueno, nik uste dut hauek ere barruan beharko luketela okerrik ez bada. Sali da behintzat irtera, bizi-bizi eman dute. Hibaika ere beraz, lanean, Madalen ontzian, Cortés prestatzaile, Aiala Uribe Larrea dute patroi lanetan. Eta besteak beste, Bizkaiko arraunketak ordezkaririk ez duela, begira, hemen, zerrenda ikusita, Aiala bera, Patroia bera. eta Jone Olivan ere bai. Beraz, Bizkaian arraun elkarterik, sortu ez dutenez emakumeen mailan, osatu ez duten estrainerua, Gipuzkoara jo dute, eh? Ahal den lekuan, gustoko kirola egitera. Orion ere ondiz Aiala ere, iaz hementxe zen, Hori Hibaikaren. nioen, Miguel, Orion ere ondiz leku barri dabilela, bizkaitarra han trainerurik ez, eta bueno, Gipuzkoan tosta bilatuta. Eta hemen, Meira, hor dira lanean, prestatzaile lanetan, Jose Carlos Maia, jarri digute zerrendan, Foro Abal ere, Telesforo Abal ere lanean jarduten da, aterka arraun, ontziko emakumeak prestatzen, eta patroi lanetan Maria López. Eta hemen badira esperientzia handiko arraunlariak, Antia Domínguez, Andrea Ubiña, Vicky Piñeiro bera, hemen, maila badago. 42 palan, atera dira, eta antzematen ari garena da, traineruak joan ala pixkanaka, pixkanaka ikusten dela, bueno, Emakumezkoen traineruen lehiaketa garatzen dola eta arraunketan eta ere denak gero eta txukunago ikusten dira guztiak. Ea Santoniak, iaz mailarik kaskarrena hauexek erakutsi zuten eta. Bai, baina Kantabriarren ordezkaritza haiena da eta horrek merezi du bai txaloa. Patxi Gonzalez dute prestatzaile eta hortxe dira Virgen del Puerto ontzian lanean, Naiara Fernandez patroi lanetan eta hortxe ditugu. Irteeran arazoak izan dituzte, ia bi tosta atzerago atera direlako. Teorikoki hauek ez genituzke sartu behar favoritoen tartean gaurkoari begira, argi dago. Ez, iazko emaitzak eta ikusita ez, eta ikusten da, iaz baino arraunean, bueno, baterago eta jotzen dutela, oraindik eta, bueno, ortoitzeko, ajustatzeko gauzak badira, baina beste itxura bat behintzat, ematen ari dira. Joan, gainerako traineruen aldean, ba, erritmoz eta justu, oraintxe, 38 palada. Hemen ditugu beraz Kantabriarrak eta lanerako pronto zumaiarrak egungo txapeldunak hasi dira. Oraintxe ekin diote, hau lasaiago, baina kuadrilla osatzeko gorabehera batzuk bai, ontzia ez da joan zen urtekoa, aldaketak, eta haientzat gaurkoa, matematikei begira ez da garrantzitsua, baina ligari begira bai, haiek txartela badute, txapelduna direlako, eta ondorio batzuk ateratzeko ere oso egun garrantzitsua Manterola prestatzailearentzat. Eta batez ere ikusteko, non dauden, Iaz, pasa den urtean guztia irabaztetik datoz, eta badakigu guztia irabazi eta hurrengo denboraldiak, bueno, kirolean ez arraunean bakarrik zailagoak izaten direla, eta hauek, nahiko dute, ba, erakutsi ea non dauden, batez ere nik uste dut San Juanekiko, Ba, San Juan aipatu duzu eta dena batera ezin da pantailan jarri eta Donostiako sailkatze estropadan gertatzen zaigun bezala, batzuk irtetzen, bestea maniobra egiten. San Juanen markatu du 5:32, irteera guztiak, ja eginda dira, baina hiru arraun elkartek, maniobra egin dute. Eta Ziabogan, gogoratu bi luze eta Ziaboga bakarra dutela emakumeek, eta 5:32 San Juanek hori jok 6 segundu gehiago, 5:38, Getaria Zarautzek 5:44. Ba, Iñaki Arostegi daukagu hemen, ordezkarien harmaila honetan lankideok. Iñaki, arrasti on, Oriok iaz, sailkapena lortu zuen Euskotren Ligan aritzeko, gaur ere sailkapenaren bila eta bihar ere bai, ezta? Bai, noski, egia esan, ilusio handiarekin etorri gea. Uste dugu, inoiz aspaldiko zailena dagoela, uste maila altua dagoela, Galizitik ere bi ontzi etorrita, ba, azkenen pixka bat, maila igo egin dela usten dugu. Eta ber, egia esan orain momentu honetan urduri eta ikusiko dugu nola joaten dan, gaurko eguna behintzat. Ba, jun zaitez estropada ikustera, eskerrik asko. Venga, zuei. Nora joan da ontzi hori, kabo, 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 zenbat, 3, 4, 5 segundu, kareletik bota dituzte Gaztañazpi jauna. Asko, Mikel, beti dioguna, trabestu gabe sartu du trainerua, xiri sartu du oso xiri, eta gero aurrekalariak horrela trabestu gabe sartzen duenean trainerua, ba ezin izaten du behar den bezala arraun txikia sartu, eta pentsa noraino joan den. 5:46 kabo markaturiko denbora. Urruti, San Juanek baino 13 gehiago ehunenekoak tartean dira. San Juanek 5:32, Oriok 5:38, Getaria Zarautzek 5:44, Kabok 5:46 orain artean. Erne, hemen da Hibaika. Ez da apartean izango. Apartean ez, ongi, ea nolako maniobra egiten digute. Hortxe, gain gainean. Txukuna, Hibaikarentzat 5:34. Baina ze balantzak, Ibilbide txukuna egin dute, baina balantza ikeragarri egin dute. Eta hor aurrekalariak badu arazoren bat. Lotu ezinik ibili da. Arraun txikia lotu ezinik. Palada pare bat galdu ditu. Hori da. Momentuz beraz, 5:32 San Juanek, Hibaika bigarren kokatu da 5:34rekin, gero Oriok 5:38. Gogoratu hiru onenek lortuko dutela asteburu honen ostean, gaur hemen Kantabrian Pedreñan eta bihar Donostian Eusko Label bandera jokoan delarik, izango dira bi estropadak, 7 arraun elkarte Zumaiarekin batera jarraitzeko Euskotren Ligan eta hiru onenek bakarrik izango dute sari hori. Hemen Meira. 35 palada. Presarik gabe arraunean, Oso txukun arraunean, Bai, baina ez dute hobetuko San Juanen denbora eta uste dut Hibaikarena ere ezetz. Ea, nolako maniobra. Orioren denboran hortxe, 5:38, hori da. Meira eta Orio. Lan erditan, 5:38 hemen Pedreñan. Orio aliatzen oraintxe. Azken txanpan. Hor da Orio. Azken metrotan oriotarrak. Hor duzue pantailaren eskuineko leiho horretan. Hor da Orio. Bai, 11:10, behin behineko denbora noski, gaur inoiz baino garrantzitsuagoak izango dira ehunenekoak eta bideo finisa, jakina. Ura gora doa, Mikel, esan dugun moduan, eta orain, barrurako luze honetan, badagoen korronte apurra edo, hor lagundu egingo die bigarren luze honetan. Bai, argi dagoena da, kale berdinetik ari direla, eta tartea txikia, 7 minutu, lehian diren ontzien artean, horrek esan nahi du, baldintzak, Berdinak, berdinak bai. dira. Hori da. Onak edo kaskarrak, baina denentzako berdinak. Antzeko, hori da. Olatz Arregirekin gaude hemen, Getaria Zarautzeko ordezkariarekin, eta hementxe, iristen, helburua sailkapena da, ezta? Bai, helburua gu eta hemen dauden danak bezala sailkatzia. Egia da traineru berria dala eta oraindik jendia arraunian ikasten ari dala, baina bueno, asko ari dira ikasten temporada hasieranetik eta oso gustua gaude egiten ari dianakin da, ba hori, aber aldan estropaik onen egiten duen, da behintzat gure buruakin gustua geratzea. Ba, zorte on eta eskerrik asko. Agur. Hor da ba Getaria Zarautz, 11:14. Getaria Zarautzen denbora, 11:14, Oriok baino 4 segundu eta 47 ehunen gehiago. Han 6 zituen. Eta bien bitartean begira Santoñaren denbora, 6:22 lan erditan. Eta ziaboga egiteko, Zumaiarra bakarrik falta dira, hortxe Zumaia, 5:34. Zumaiaren denbora, Ibaikak, markatutako denbora, lan erditako erreferentzia beraz, garbia da San Juan 5:32, aurretik, gero 2 segundura Zumaia eta Hibaika, jarraian Meira. Erne San Juan, bai, 10:59 azken denbora Etxabek prestatutako emakumeentzat, eta Orioren denbora aixa hobetu dute 10 segundu pasatxo. Begira orain Zumaia, Zumaia normalean gainditu egingo du Santoña. Ibon. Hori da, normalean hala beharko luke. Ba, luze batean minutu erditik gora kendu badio, normalean bai. Denborak eta begiratzen ari nintzen, eta ikusten ari gara, nik uste dut aurreneko aldiz, emakumeak traineruan eta hasi zirenetik, ziabogan, 6 segundoan, 4 traineru daudela. 4, 1, 2, 3, 4 traineru. Ha, eta Beraz, Zumaiarekin 5. Hori da, Zumaiarekin 5, pentsa, Beraz, berdintasun handia. Eta 7, 13 segundutan urruti dagoen bakarra Santoña da. Hori ona da, horrek esan nahi du badagoela oreka bat, badagoela lan bat, eta badagoela seriotasun bat prestaketari dagokionez. Hori da, eta traineruak guztiak gero eta lehiakorrago direla, eta nik uste dut hori arraunarentzat eta ikuskizunarentzat ona dela. Urteekin lortuko dute noski maila hori hobetzea, baina pausuak poliki-poliki aurrerantz. Eta aipagarria da batik bat Gipuzkoa mailan, klubek egin duten ahalegina, klubek eta jakina emakumeek. Ea ba, San Juanen denbora 10:59, Oriok 11:09, Getaria Zarautzek 11:14, eta hor da Cabo 11:22, urrutitxo. Oraintxe Zumaia Santoñari aurre hartzen. Honek animatuko ditu zumaiarrak, Askotan traineru bat nahiz eta jakin maila apalagokoa dela pasatzean, horrek hauspotu egiten ditu arraunlariak. Hibaika, asko dago hemen jokoan. Denborarik onena San Juanek 10:59. Bizi, bizi Hortxe, Hibaika, ibiliko dira, bai. Erne Hibaikak denborarik onena, 10:46. 10:46. 5 segundu jan dizkio San Juani bigarrengo luze honetan, eta 43 palada hartu dizkiet azkeneko txanpan. Ikaragarrizko luzea egin dute. Iaz ere egin zituzten hauek estropada apartak, eta aurtengo lehenbizikoa behintzat kategorikoa egin dute. Eta hurrengoa, helmugan, Galiziako beste ordezkari izango da, Meira. Meira lan erditan, laugarren tokian genuen. Hori horien denboretan. Hori da. Ea orain. Haizea pixka bat behera. Ipar haizea, 8, 9 kilometroko abiaduran. Eta hemen dira Moañako emakumeak aterka ontzian. Atzetik Santoña eta Zumaia ere lanean gogor. Zumaia txartelaren jabe da, egungo txapelduna delako, aurtengo estropada guztietan arituko da ligan. Erne, Bueno. Meira, 11-0-7. Azkenean Orioren aurretik. 11-0-7. Hobeto etorri dira, Ibon. Bai. Hantxe segundo bakarrean ziren, eta Meirak erritmo berean jarraitu 35 palan, egoskor arraunean, eta begira, lan horri esker, hori, 2 segundu sartu dizkio, eta puntu bat behintzat bai. Zumaia haixe dator, Kantabriarrak gaindituta. Argi dago hemen, testari begira, beharrezko datuak baditugula. Gaurko testari begira argi dago Santoña azkena izango dela. Ez dago zalantzarik. Eta Hibaikak errenta lortu du. Hibaika, San Juan, Meira, Orio, Getaria, Cabo. Hori izango da lehiari begira, erlojupeko lehiari begira, gaurko puntu banaketa. Gero bandera, bandera ikusiko dugu. Ea Zumaiak nolako kronoa markatzen duen. Erreferentzia banderari begira Hibaikarena da, 10:56koa. Eta hori zaindu behar dugu. Hibaikaren bukaera iruditu zait aparta. Bizi-bizi sartu dira, presarik gabe, eta kostako zaie zumaiarrei, Hauek beraien lehen urteko arraunketarekin eta jarraitzen dute, Hain emaitza onak eman zizkion arraunketa horrekin luze-luze, presarik gabe. Nagore Osororen agindutara, ondarrutarra hortxe, kementsu, beti bezala, baina ez dute lortuko. Bandera, jaun andreok, Hibaikarentzat izango da. 10:56, eta uste dut San Juanen denbora ere ez dutela gaindituko. Ez. 11 minututik gora zumaiarra. Oraintxe zumaiarren amaiera Telmo den ontziarentzat 11:03. Ez dute ezer, arriskutan, baina puntuak bai. Esan nahi dute aurtengo Euskotren Ligari begira, Zumaia gaurko krono honekin hirugarren tokian, eta horrek badu bere eragina sailkapenari begira. Eta oraintxe Santoña amaieran, bai Santoña, 12:30. Espero genuen bezala urruti ibili dira. Jaun andreok beraz, emakumeen, lehian, gaur bandera Hibaikarentzat, 10:56, San Juan bigarren, Zumaia hirugarren, Meira gero laugarren Orioren aurretik. Eta jarraian Getaria Zarautz, Cabo da Cruz eta Santoña, zorionik beroena Hibaikakoentzat, aurrera Sara. Aitor San Jose Hibaikako ordezkaria daukagu hemen, lehenengo eta behin zorionak. Eskerrik asko. Denborarik onena egin duzue, aste bukaera hau gainera erabakigarria da. Ba bai, hau da kasi urte osoko garrantzitsuena, ez? Gaurkoa eta biharkoa, hemen erabakitzen da ze egingo duen urte osoan, eta bueno, oraingoz kontentu. Biharko estropada itxoiten, baina bueno, a ber. Zer moduzko maila ikusi duzu? Ba oso altua, oso altua. Ba genekin San Juanekin eta oso pareka ibiliko ginala, baina bueno, nik uste estropada oso politak egin diteula denbora hasieran eta hola, eta bueno, gerra egongo da. Nik uste oso estu egongo diela denbora guzti. Bai, 3 segunduko aldea bakarrik San Juanekiko eta bihar beste horren beste egin behar da. Hoi da, hoi da. A ber, bihar behintzat postuen mantentzen dugu, no, behintzat sartzea, hoi da garrantzitsuena hasteko, eta bueno, hemendik aurrera estropada gehiago ere bat baldin baditu, ba, askoz hobeto. Ja, ba, horrela den, zorte on eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Hibaikakoentzat bandera, Marina de Cudeyo banderaren 5. edizioa da. Gogoratu Euskotren Ligak 6. urtea izango duela, eta hemen da Hibaika pausuak ematen esan dugu poliki poliki goruntz, eta gaur, pausu nagusia erabakiorra bigarren luze horretan egin dute lan erditan. San Juanek 5:32, Zumaiak 5:34, Hibaikak 5:34. Eta gero, amaieran, Hibaikak egurra beste ontziei. Eta hor da, Aiala Uribe Larrea patroia eta bere arraunlariak, posaren posez denak, ikaragarria izan da egin duten bigarren, luzea, maila handikoa. Eta orain bandera bila datoz. Hor doa Aiala Uribe Larrea, San Miguel Ligako arduradunen ontzira hurbiltzen. Eta kolpea eman dute gaurko honetan. Kolpe ederra. Protagonista gehiago Sara Gandararekin. Ba, bai jauna Igone Carrillorekin gaude hemen, San Juan derren ordezkariarekin, bigarren denborarik onena, zorionak, zuri ere bai. Asko, eskerrik asko. Maila handia eta asteburu oso garrantzitsua. Bai, osea, gaur garrantzitsuena sailkatzea zan, eta lehenengo pausoa eman dugu, a ber bihar rematatzen dugu. Beste traineruak nola ikusi dituzu? San Toña pixka bat atzean gelditu da, baina gainontzekoek maila handia erakutsi dute. Bai, azkenean hor gaude pañuelo batean batzuk badaude, nik uste sailkatzeko beste batzuk orain zailagoa daukatela gu baino hemendik aurrera ikusiko dugu a ber zer gertatzen. Zein ikuste duzu aurkaririk gogorrena, zailena? Ba, orain ikusi dana ikusita, Hibaika dudik gabe, ez? Negu oso ahola pasa dugu, lehenbizi batek irabazi geu besteak, oraingoz Hibaika daukagu hor, baino Zumaia ez dabil urruti, Galiziarrak ere ez, orduan hemen borroka estua izango da. Zorte on. Eskerrik asko. Polita izango da denboraldia. Estropada ere danak ezberdina dira gainera, Ibon. Hori bandera astintzeko gogoa, gaur ilusioz beteta Errenteriakoak eta egia esan, estropada zoragarria egin dute eta bigarren luze hori benetan erabakiorra. Hori da, erritmoatik eta sarrien beraiek jo dute eta gaur onenak beraiek izan dira, baina denborak eta begiratzen, Mikel, nik begira, uste dut ezustekoa eraman dugula, ze lehenbiziko aldiz, 18 segundotan, esate baterako 6 traineru sartu dira. Lehenbiziko 3 sailkatuak 7 segundotan, 25 segundoan 7 traineru. Emakumezkoen traineru asko denbora gutxian, eta nik uste dut hori lehen ere aipatu dugu, ona dela, ikuskizunarentzat eta lehiaketarentzat. Eta biharko egunari begira, sailkapenean, Hibaikak 7 puntu, San Juanek 6, Meirak 5, Oriok 4. Arraunak gora, hor dira gaurko irabazleak, Hibaikakoak eta sailkapen hau izango da biharkoari begira erreferentzia. Eta berdinketa baldin badaude kronoak. Beraz, biharkoari begira pentsa daiteke Meira eta Orioren arteko lehia hori erabakiorra izango dela. Hor dago gakoa argitzeko hirugarren txartela, oker handirik ez bada badirudi Hibaikak eta San Juanek, seguru xamar izan beharko luketela txartela aurten Euskotren Ligan Zumaiarekin batera parte hartzeko, Ibon. Hori da, gaur ikusitakoaren arabera, koska bat bai, baina Zumaia eta Hibaika, barkatu, San Juan eta Hibaika goiti jardun dira, eta pentsa, Orio eta Meira segundo terdian sartu dira, hor puntua dago jokoan, San Bartolomeu aurreti da, eta nik uste dut, bihar hirugarren leku hori lortzeko hortxe dagoela, dena hirian dagoela. Luis Mari Goikoetxea, azken protagonista ekarriko dizuegu, lankideak hementxe dago, Zumaiarren ordezkaria, hirugarren tokia gaurkoan, nahiz eta sailkapena lortuta duzuen, iazko txapeldunak izateagatik, baina kontent lortutako tokiarekin? Ba, oso gustua, oraindik asko falta da gu ondo zeiteko, oraindik entrenamentu gutxi eta estudio diela eta ez diela eta badiela hor ibili gea, nahiko lanakin, baina bueno, nik uste neskak portatu diela gaur eta hemendik aurrera berriz segigo portatzen, eta nik uste du handikan zesan handia dakaula. Gainera nahiko estropada berezia izan da, estropada eremua bera nahiko berezia delako, ez da? Bai, hala da, hau beti izan da berezia, porque goizien etorri geanean urik ez zeon, baliza lehorrien zeuden, orduan horren nahiko esaten du. Baina, bueno, oso gustoa egin duen lanakin, eta a ber, bihar lan ona egiten da, a ber, gusto gelditzen gean dano. Ja, ba, horrela den, eskerrik asko. Bai, zuei, hala, agur. Beste datu bat aipagarria behar bada, Kaboren estropada, Kabo zazpigarren, maniobra kaskarra, eta hori larrutik ordaindu dute emakumeen estropada honetan. Nik uste dut han dozen erdi bat segundo galdu dituztela, baina hala ere, estropada buruarengandik, 25 segundotara, eta nik uste dut, Kabokoek ere zera duina egin dutela gaurkoan, parte hartze oso duina, eta bestetik San Bartolomeu, etorri eta hor borroka hortan sartzea nik uste dut, oso kontutan hartzekoa dela. Sailkatze estropada beraz horrelaxe. Hibaika bandera irabazi du, gaur azkarrena izan da, 7 puntu, bigarren, San Juan, 6 puntu, gero Zumaia izan dugu, baina Zumaia ez dago zerrenda honetan, txartelaren jabe delako, jarraian, Meira, 5 puntu Meirarentzat, eta momentuz txartelik gabe geratuko lirateke, baina bihar dute aukera, ez dago ezer erabakita oraindik, Orio, Getaria Zarautz, Cabo da Cruz eta Santoña. Hau lehen jardunaldia da. Bihar bigarren jardunaldia, beste sailkatze estropada bat, eta oso ezberdina Donostian, Kontxako uretan, Ibon. Hori da, ez dauka zerikusirik. Hemen aritu, gaurko baldintzetan, ur leunetan, korronteak eta bai, baina ondoko itsasorik gabe, edo bihar Donostian aritu, han bagak, olatuak, popareak, brankak, denak izango ditugu, eta bihar ez zait iruditzen, gaur bezain denbora justuan sartuko direla, sei ontziak. Santoña nabarmen atzerago baitago. Ederki ba, zorionik beroena Hibaikakoei, eta orain buru belarri sartu beharko gara gizonezkoen estropadarekin. Bien bitartean, hemen da ferria, traineruak beti horrelako estropadaren mutan, Bartzelonan ere gertatu zen, ezta, traineru txikiak ikusi, hor erdi galduta, portu inguruan eta itsaso zabalean oraindik gehiago, eta horrelako ontzi bikainak portura sartzen ikustea ere, benetan kontraste zoragarria da, Ibon. Hori da, eta horrek berak ematen du askotan traineruaren benetazko neurria, Askotan traineruari intxaurra azala deitzen diogu, eta begira zer den traineru bat aurretik eramango luke, ontzi zahar horrek, ferri zahar horrek traineru bat. Bat ere sentitu ere egin gabe. Emakumeen lehiako estropadarik o irudirik onenak, estropadako momenturik aipagarrienak hortxe dituzue begi bistan, eta horretxekin emango diogu amaiera orain arteko lehiari. Marina de Cudeyo bosgarren bandera beraz, emakumeen mailan Hibaikak irabazi du. Orain San Miguel ligaren txanda, eta hor aipatutako ferria Cap Finisterre izenekoa oraintxe Santanderrera iristen ari dena. Egia esan, paraje bikaina da hau, Kantabriako hiriburua, toki zoragarria da, hondartza ederrekin eta Pedreña alde hau ere naturak benetan ongi tratatutako herria. Bai, bai, orain etxeak eta ikusi ditugu hor, baino nik uste dut alderdi hau, Pedreña aldea, hau Somo eta bar, bisitan eta etortzeko nahiko toki salbaia, oraindik gainera, bai. Hemen Pedreña inguru hau eta benetan gozagarria. Bueno, jaun Andreok, San Miguel Ligaren txanda orain, eta San Miguel Ligari dagokionez, esan dezagun, hauxe dela laugarren jardunaldia. Gaur 9. Marina de Cudeyo bandera izango da hemen jokoan, Dynasol saria ere hemen jokoan izango da, Pedreñako uretan, eta San Miguel Ligak orain artean ekarri duena errepasatu beharko dugu sailkapenean. Hori jo dugu zerrendaburu, liderra, 35 puntu ditu Oriok, bi bandera irabazita gainera orain arte ligan. Hondarribiak 28 puntu, Kaikuk ere 28, Tiranek 22. Eta lau hauek gaur ohorezko txandan arituko dira. Gogoratu, larunbatetako txandak sailkapen nagusiaren arabera antolatutakoak direla. Bosgarren San Juan da, Zierbena, Cabo eta Astillero izango dira, bere aurkariak bigarren txandan, eta sailkapeneko azken lauak ditugu orain estreineko lehia honetan lehen txandan. Portugalete, San Pedro, Pedreña eta Urdaibai. Urdaibaik badakizue, 95 puntuko zigorrarekin ekin ziola denboraldiari, Esther Queraltok disiplina epaileak zigor hori ezarri zien, Urdaibai auzia 2010ean hasitakoa da, falta larritzat hartu zuten, eta horregaitik dago sailkapenaren zuloan, nahiz eta maila ona ematen ari den, oso ona, eta bandera bat irabazia duen Salsamendiren taldeak. Erne hastear da eta txanda bandera txuria epaimahaitik. Listos! Eta uretako epailearen esku orain irteera. Oraintxe? Prest, egoki dira lau traineru. Toka, toka! Pedreña dago, atzeraxeago, oraintxe. Bai, bidali dituzte ba lanera. Bi, akaba! Hori ba! Bi, largo, hiru, Ea, 10 segundu. Momentuz Urdaibairen branka aurretik, segundu bat beste hiru traineruei. Ea Portuk nola erantzuten duen gaur. Orain arte benetan maila kaskarra eman dute eta denboraldi hasiera honetan. 20. segundua pasada irtera balekoa, etxeko trainerua jadanik Pedreña 2 segunduko atzerapenarekin, Ibon. Bai, bueno, hori orain arteko errendimentua eta ikusita ez genuke harrigarritzat joko, izan ere San Pedro oso ondo ateratzen da eta gero Urdaibai eta Portu, ba, bueno, gainetik dauden taldeak bai dira nabarmen. 44 palan Portugalete. Hortxe dira Portugaleteko gizonak, gaur Zirte Osart asmatu beharrean dira, eta gaur ere Portu Larrume kanpoan utzi du Joxean Olaskoaga Aizperro. Hori da, ez propioetatik, Mikel Portularrume, Pedro Laza, Patino eta Manuel utzi ditu, eta begira Urdaibaik dagoeneko, branka erakutsi du. Garbi Urdaibai aurretik, San Pedro hasiera honetan txukun, Portu 2 segundura, Pedreña laura, hemen Bou Bizkaia trainerua, Aranberri patroilanetan, eta Saltsamendik gaur lau titular peto kanpoan utzi ditu Ibon. Hori da, normalean kanpotik eta begiratzen dugunontzat, ba, barruan doazen mutilak. Hankekoa Miguel Angel Ruiz, Eneko Banoren beke beste baborra, eta estriborrean Oscar Viudez, eta Iker Zabala estropa ia guztiak jokatzen dituen. Arraunketa zabaltzen oraintxe, eh? Urdaibai 38 pala. Urdaibai estropadaren buruan. 2 segundu orain San Pedro eta Portugaleteri, Pedreña bostera. Hemen San Pedro gaur ere, irtera politia San Pedro, oso ondo ateratzen nahi dira. Eta San Pedrori dagokionez, aurreko estropadetako emaitzak hain onak ez, eta tentsio puntu bat bai, kezka, ez bakarrik Ego Itxauspe entrenatzaileak, baita ere arraun elkarteak, eta ea gaur nola erantzuten duten. Aipagarria, Mendizabal barruan dela berriro. Hori da, pasa den astean, Carlos Mendizabal, hor taldeko indartsuenetako bat ez zen izan, eta nik uste dut, bueno, gaur hor da, eta horrek ere puntu bat emango diola. Eta ikusten ari garena San Pedron, hankekoak egonkortzen ari dira hor, atzeko laurak, Osa eta Azurmendi hanketik, eta Intxauspe eta Iñigo Lois kontra hanketik. Uno, dos, Miguel! Eta hemen Pedreña, Pedreñak gaur zerbait egin beharko du asmatu beharko dute, orain artean liga gora berez betetakoa, ontziak ura hartu eta estropada utzi Bartzelonan, gero Aparicio aurrekalaria lan erditan uretara joanda beste estropada bat kareletik bota, entrenatzailea mantilak esan digu ea gaur zer gertatzen den. Motivazioz eta hobeto omen daude esan du, baina estropadarik txarrena pasa den igandeko izan omen zen, aitzakiarik ez baitzuten izan, eta oso urruti geratu zirelako. Eta Mantilla aipatu dugu eta berarekin hitz egin dugu gaurko estropadaren atarian, hantxe Arraun elkartean lankideok prest baldin badira Pedreñako entrenatzailearen hitzak hauxe izan daiteke momenturik egokiena. Bueno, geroxeago izan beharko da, momentuz dirudienez ez ditugu prest Mantilla jaunarekin grabatutako hitz horiek. Bermeotarrak aurretik, San Pedro eta Portugalete 2-3 segundura, Pedreña espero zitekeen bezala atzeratuta 10 segundura, ea orain Mantilla jaunaren hitzak entzuteko moduan garen. Bueno, al principio sí, ¿no? Bastante más motivación de lo que parece esperar después de las dos primeras regatas, que lo hemos hecho muy mal, incluso el domingo también fue una regata muy mala, los otros dos días un poquitín más de mala suerte que mala regata, porque en Barcelona ni siquiera nos dio tiempo a participar y el sábado en la segunda ciaboga perdimos al patrón y bueno, pues, dentro de lo que cabe bastante motivada la gente, pues rema en el pueblo y es un plus para ellos. Erantzukizun handia dute herrian, traineru berriarekin, traineru ezberdinarekin, apustu latzak egin zituzten eta momentuz gauzak ez dira ongi atera, baina hor sustraiko benetazko arazoa da kuadrillaren maila apala. Eta denboraldi aurretik denok, arraun mundua jarraitzen dugun denok, geure sailkapenean, 12. tokian Pedreñaren izena jarria genuen. Hori da, 12. tokian, eta pixka bat jotzen genuen beste urte batzutan Laredok eta Arkotek 12. postu horretan hitza ez dago, baina arrastaka ibili dira eta horren bildurra Pedreñarentzat. 4.49 Urdaibairentzat, Portugaletek 4.51, San Pedrok 4.52, oraintxe dator Pedreña, hortxe dira Borja Gómezen agindutara, 5.02, 13 segunduko atzerapenarekin, eta maniobra ostean Urdaibaik Portugaleteri bai, segundu bakarra, eta San Pedro laura. Badirudi gaurko Portugalete gehiago hurbiltzen dela Maila teoriko horretara, denboraldi aurreko kinielak aipatu ditugu eta denboraldi aurrean denok espero genuen Portugalete beste arraun elkarte handi horiengandik hurbilago ibiliko zela. Izan ere kuadrilla hartu, banan-banan hor doazen mutilak eta hori ohorezko txandan edo goikoekin borrokan aritzeko moduko taldea da. Gaur esate baterako hemen dagon eguraldi leunarekin Urdaibai eta Portugalete elkarren ondoan. Kuadrilla horrek joan beharra dauka Urdaibaien ondoan. Urdaibaik Portugaleteri hasieran kendu dizkio, segundo bat, bi segundo, eta momentuz aguantatzen ari da. Eta bestetik esan, San Pedrok ere, ziabogan nik uste dut, 2-3 segundu galdu dituela, San Pedro momentuz, ia besteen abiaduran doa, ea noiz arte eusteko gauza den goiko biek. Ona izango litzateke San Pedrotarrentzat, estutu hauek markatzen duten erritmoa zinez baita gogorra eta hori oso ona izango da San Pedrotarrentzat. Eta begira hauen arraunketa, Mikel? Bate batean, bizkarrak nola jotzen duten bate batera. Bate batera. Ontzi bateko errenta, bermeotarrek. Con esta ola vamos! Goazen une batez Bou Bizkaia ontzira. Bat, eta bi! Jo. Ahora! Marka! Bi! Marka! Hiru! Ba! Lau! Ba! Bost! Hemen olaturik ez dagoela, baina gaur ere Gorka olatu eske zerbait antzeman dio mutil honek. Bederatzi! Sigue! Calisto Presmanes, etxekoen ordezkaria daukagu hemen. Muy buenas tardes, Calisto. Hola, buenas tardes. Por decir algo, quizás. Sí, bueno, porque el equipo no está saliendo lo que pensábamos en un principio que iba a salir. Bueno, después del comienzo que hemos tenido, pues bueno, lo estamos un poquitín pagando ahora y la gente, los remeros están con un poco de desconfianza y bueno, a ver si podemos centrarnos un poco y subir un poco para arriba. ¿Cómo se han llevado estas semanas desde el inicio de la Liga San Miguel en cuanto a ánimos, me refiero? Pues bueno, les hemos estado intentando animar, pero bueno, ya sabemos que sabíamos desde un principio que íbamos a estar ahí sufriendo, pero bueno, encima con este comienzo, esta semana prácticamente hemos estado animando un poquitín a los remeros, ¿no? Calisto, pues muchísima suerte y fuerza. Vale, gracias. Bien. Inork ez dio ukatuko Kalistori herri honetako arraun elkartearen alde egindako lana. Momentu onetan eta momentu txarretan, Ibon. Bai. Beti hor aurpegia ematen. Eta gizon honek zerbait baldin badu beti aurpegia ematen duela, Kalisto. Hori ez dio inork ukatuko. Hor dira, Garmaren agindutara Portugaletekoak. Estropada ederra ikusten ari gara, jaun Andreok. ETB kasaten bidez, gaur, ETB baten turra amaitu eta gero lehen katera joango gara. Urdaibai aurretik, Portugalete laura, San Pedro seira, Pedreña 21era. Beste segundo bat, jan die Urdaibaik Portu eta San Pedrori. Ea bigarren ziagobara nola aurkezten diren, eta Portu San Pedro aurrekoari segundoren bat edo beste kentzeko gauza diren. 5 segundu, Bermeoren errenta poliki poliki segundoak hortxe sartzen, 4 titular falta dira, baina hala ere Salsamendiren kuadrilla aurretik da, gehiago da garbi. Gaur helburu polit bat ere badute, euskal kulturak, Euskal Herriak gizon garrantzitsu bat galdu du gaur, Nestor Basterretxea joan zaigu, 90 urte zituela hilda, eskulturgile eta artista handia Bermeon jaioa, eta bermeotarrek, eskaintza ederra egiteko aukera badute gaur hemen Kantabriako uretan. Hondarribin bizi zen gainera eta badu lotura baita ere Hondarribiko herriarekin eta haientzat ere izan daiteke gaur omenaldi bat egiteko egun aproposa. Besarkada handi bat hemendik, bere familiari artista handi bat izan da eta Nestor Basterretxea. Hor, gaur, lau estropadetan lehenbiziko aldiz, estriborrankean Toni Montenegro jarri du, pasa den urtean eta hor titularra izan zena. 6 segundu, bat bestearen atzetik eta orain Portu eta San Pedroren artean segundu bakarra, estropada dago hor bigarren posturako. Hor doaz aurretik bermeotarrak. Gorkari tankera hartzen diot, gaur gozatzen ari dela. Ahotsean ez dakit, Ia Zuleika, Gu ere bai, gu ere bai, gozatzen Bai, ari gara. hauek Audio ederrakin estropada polita, beste era bateko estropada. Begira, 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 badoa, ze ziaboga. 9:47 lan erditan. Hor da Urdaibai. Balekoa. Portuk ere balekoa. San Pedrok ere bai. Orain atera behar du San Pedrok, 9:54 Portugalete eta San Pedro, ea irteera. A 5 de Urdaibai azpitik, Garmak, Azkar asko. mutilak animatzeko. Gezurretan, zure ere. Bueno, ez du oso gezur handia esan, igual. 2-3 segundo. Pedreña orain, 26 segundoko atzerapenarekin, Erne orain begiradatua, Urdaibaik San Pedrori 8, Portugaleteri 9. Tienes que ir más directo, Teje. Seinale oso ona da, Urdaibai San Pedrori eta Portugaleteri segunduak banaka-banaka sartzen ari direla. Minutu erditik, 40 segundutik behin segundo bat erortzen ari zaie San Pedrori eta Portugaleteri. Horrek esan nahi du Urdaibai serio ari dela, eh? Oso serio ere. Besteak ere bai, baino, momentuz gehiago da, eta bueno, nagusitasun hori erakusten ari da Urdaibai. Pedreñari buruz ere esango dugu, lan erditan 26 segunduko atzerapena, minutuaren bueltan ibiliko da, eta argi dago urruti daudela. Urruti. Egoerari buelta ematea ezinezkoa izango da kantauriar hauentzat. Seguir acabando! Lautik lau estropa, benetan azkena. Ez genuke mutil horien azalean egon. Horra Portugalete. Horra Aizperro, eh? ¡Llévatelo! 20 urte aurten Joxanek, arraunean. Arraunean hasi zenetik. Errez esaten da. Errez esaten da, eh? Gorputzak ere aguantatu egin behar du, eh? Gerriak eta hor Lizarran, beste hau, itziartarra. Hori, kuadrilla. Banaka banaka hartuta. Olga aldiz, hurrengoan kontrankean, Kaikun aritutakoa. Ale ederrak, kirolari puska handia. Bai, Agirre Gomez Korta, ia San Pedroko hankekoa. Eta argi, San Pedro... ¡Saca tres! ¡Vamos, equipo! San Pedro lanean ari da gaur. Bai. Eta 2 segundo jandizkio Urdaibairi, eh? ¡Acabar! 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 Hor bermeotarrak, Aranberriren agindutara, goazen berriro Bou Bizkaia ontzira. No pares ataque, Charlie! Directo y atrás. Directo y final. Horas por estidor. Horas por estidor. ¡Levanta! ¡Ay! ¡Ay! ¡Acabar! Aranberriren oihuak, 7 segundu Urdaibaik San Pedrori, Portugalete sufritzen, 10 segundura Pedreña minutu erdira. Bermeotarren ordezkariarekin gaude, Agustin Aranbururekin hain justu ere. Muy buenas tardes. Arratsaldeon. Arrastion, bai, Urdaibai, como no podía ser de otra manera, va primera en esta tanda. ¿Qué se espera para la regata de hoy? Lo que toca todos los sábados, hacer una contrarreloj y a esperar a ver lo que hacen los demás. Por cierto, que hemos sabido que la jueza del ACT, Esther Queralto, ha puesto una sanción a Salsamendi de 800 euros. ¿La vais a recurrir? Eso no opinamos. No opináis. Bueno, ¿cómo estás viendo la regata de hoy? ¿Cómo estás viendo a los chicos? Habéis conseguido una bandera, dos magníficos segundos puestos. Hombre, los chicos están bien, están como el otro día, con ganas y a esperar. Como aquí remamos 12, pues a ver lo que pasa. De momento, vamos adelante. Hemos visto que algunos chicos se han quedado fuera, Eneko Van Horenbeke, por ejemplo, unos cambios, quizás descanso para la jornada de mañana. No, se han quitado los que más peso tienen. Se han metido más ligeros y mañana en Donosti yo me imagino que remarán. Bueno, pues mucha suerte y eskerrik asko. Venga, bueno. Aranburu jaunaren azalpenak, Bermeo hortxe ari da estropada ederra egiten. 8 segundu, estropada aurretik arraunlari batzuekin hitz egin eta azalpen hori eman digute, ontzia pixka bat arindu, rotazioak egin. Salsamendik badu esperientzi ikaragarria eta helburu zehatzak denboraldiari begira. Hori da. Iaz ere Jonek horixe egin zuen, mutilak eta estropada ia, bueno, asko eman guztiei eta izan ere liga batean horixe behar baita, Eta Mikel, hor geziak ikusten ditugu, estriborretik sartzen dira, eta aurreko audioan Gorka entzuten genuen, olas por estribor esan du, Haizeak hortik jotzen du, eta haize olatuak ere, bueno, tartekan beste baino gehiago, askotan holako eremuetan, olatua ere, lau-lau egonagatik ez da beti berdina izaten, eta patroiaren lana horixe izaten da. Estriborreko mutilei abisatu kasu honetan, paladearik ez jotzeko ateratzen, garbi ateratzeko palada. Estropada eremu honetako berezitasuna hauxe da haizearen eragina, haize olatua. Bermeotarrak ongi ari dira. 8 segundu, baina San Pedro eta Porturen artekoa ez dago erabakita. 2-3 segunduko tartea dago hauen artean, eta hori oraindik ez da erabaki orain. Hori da, eta bigarren luze honetan, esate baterako Urdaibaik, San Pedrori ez dio segundurik jan, Horrek esan nahi du San Pedroren, bueno, kruzero abiadura oso ona dela. Portugaletek galdu du, zortzigarren eta hamaikagarren minutu, 3 minutu txoro izan ditu, eta orduntxe galdu du. Argi ziaboak, lehen San Pedrok hemen huts egin du nere iritziz. Ea ba orain. Urdaibaik oso balekoa. 14:59 bermeotarrentzat. El tiempo es de 14.59. San Pedrok bai. San Pedrok 7 segundo gehiago, 15:06. Eta Garma eta bere mutilek Portukoek traineru bateko atzerapenarekin 15:09. Urruti oraindik etxeko trainerua, Kantabria trainerua. Gaur ere esan digun Mantiñak berarekin solasean ari ginela. Ez dakizue nolako testak egin ditugun. Serie laburretan, 4-5 minututan eta iaz baino marka hobeagoak. Baina gero lehiaketa hasten denean ontzia ez dabil. Ez dabil, hori garbi dago, ez dabilela. Eta lehen esan duguna, honek itxura guztia dauka barkatu, ba, hau, garai bateko Laredo, badakigu nola ibili zen, urte hartan, ez gogoratzen oso zorte izan zen, atzetik estropada guztietan 12garren eta itxura horixe dauka. Eta orain ikusgai dagoena Urdaibaik aukera du babor edo estribor jotzeko, ea zer erabakitzen duen. Estropada eremua esan digute oso zehatza dela gaurkoa, ez dagoela kale artean, ez da metro bateko diferentzia. Dena zuzen eta egoki, balizak txukun-txukun ipinita. Hori da, oker ez baldin banago, itsasgora 5:22an da, hemen ura igotzen ari denean azkeneko une honetan ia indarrik gabe igotzen du, buelta ematen duenean korrientea bai, orduan indarra hartuko du korronteak. Gesien bidez berriro, hortxe duzu haizearen eragina eta San Pedrok tartea lortu du Porturen aurretik. Aurrera San Pedrotarren ordezkariarekin, Sara. Bai, Jose Manuel Oiarbide jaunarekin nago hemen, gaur bigarren momentuz, txanda honetan, baina sailkapen nagusiari begira zer gertatzen ari zaio Libiari? Bueno, ikusi duzute, Galizien oso gaizki ibili ginen, Barcelona gaizki ibili ginen, da, bueno, a ber, ondo, rekuperatzen dugun algo. Ikusten duguna, Urdaibai oso fuerte dago, eta bai, 8 segundo hauaz, eta uste dut hola bukatu batxe firmatuko nuke. Aurreko Galiziako estropadak jokatuta eta ikusita, nola ekiten zaio laugarren jardunaldi honi? Bueno, pues, hau bukatu da eta hau berria da, osea, que hori behar da ahaztu eta orain berriz berriro hasi. Mutilak ondo ikusten ari za gaur? Bai, mutilak ondo eta, bueno, animatuta zauden, osea, Galizikoa pasatu da, Barcelonakoa pasatu da, eta gaur beste estropada da, osea que. Oiarbide jauna, eskerrik asko. Zuri, agur. Pozik da San Pedrotarren ordezkaria. San Pedro sailkapenean 10garrena da. Pentsatuz Urdaibai beti gora etorriko dela zigorra handia izan arren, pentsa daiteke hor, San Pedrok, gaur puntu bat jaten badio Portugaleteri, presioa sartuko diola, presio handia, Ibon. Bai, eta Portugaleteri horrela bukatuz gero, bueno, lehenbiziko txanda hontan, bakarra utziko luke. Atzera. Eta San Pedro, bigarren estropada erdi honetan, Urdaibairen abiaduran doa. Bigarren ziabogan, 7 segundo zituen galduak, Urdaibairekin orain 8. Equipo! Ondoko kaleetatik joan da, gainera. ¡Hay que subir! Goazen ba txanpak jarraitzera orain bermeotarrekin lehenengo. Ba! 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 Sube! Sigue! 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 Final! Final! Sigue una nueve. ¡Au! Un minuto! Sagi! Oihu garbia, 18:35, minutu bat gehiago. Goazen hurrengo protagonistarekin, Sara. Ba, hementxe gaude Carlos Beraskorekin, jarrierako Portugaletekoen ordezkariarekin. Arrastion. Arrastion, bai. Beno, Galiziako ibilbide hori ez zen oso ona izan, ez da? Ez da izan ona, eta Bartzelonan bez, baina, bueno, guk, ilusioa daukagu, poliki-poliki, hobetzeko. Beti esaten dut, ez da, halako estropadak jokatuta agian animoak ez daude behar bezala, eta nola moldatu zarete aste honetan mutilei behar bezala animatzeko? Bueno, mutilak, lana egiten dute oso ondo, astea izan da gainera, pues, nahiko ona, eta bueno, pues, etorri gara beste modukoan, ja poliki-poliki ja gure eremuetan, hobeto egiteko. Beno, ba, zorte on eta ikusi estropada bukaera. Mila esker, arte. Lanak ditu Portugaletek, Urdaibai estropada egiten ari da. Estropada ederra eta begira nola etorri diren Ibon, zero kalera. Hori da, Jonek eta Angel Larrenak ederki ezagutzen dute hau, orain korrontere gutxiena nik uste dut arratsaldean gaur izango dela, eta hemen kanala lehenbiziko bigarren kaletik doa, eta ez dakit, ur gehiagoren bila akaso, batek daki hemen. Baina nagusi, Urdaibai nagusi. Hiru, sei, lau, sei! Urdaibai oraintxe, 19:53. ¡Salgo! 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 Garbi, garbi, bigarren San Pedro, 8 segundu gehiago, 20-02. Portugaleterentzat bukatu da lana, 20-09. Eta goazen orain azken metroak egitera, etxeko traineruarekin, Pedreñarekin. Hau zeinekin hartu behar du. Begira Salsamendik zer egin duen, eta begira zertan ari den Pedreña. ¡Usa el cuerpo! San Pedrok ere bai, eta bertakoek beste aldera jo dute. ¡Ahí va que se acaba! Pasamos al va! ¡Pasamos al va! Edu, vamos. Pedreña! ¡Sigue! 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 Bai! ¡Sigue! Kantabria traineruak ere amaitu ditu lanak, 20-46. Eta hemengo arraunzale finek txaloak etxeko traineruari. Hor dauden mutil asko eta asko, beste pedreña batean, beste maila bateko pedreñan aritutakoa dira, eta batzuk arrauna uzteko tentazio galantekin ibiliko ziren, da oraindik hor daude, beste batzuk orain etorri ere bai, badakite sufritzeko urtea dela, baina hor ari dira lanean. Ba, txaloa behintzat merezi dute, garbi dago. Urdaibairena da erreferentzia, 19-53, San Pedrok 20-02, Portugaletek 20-09, Pedreñak 20-46. Urdaibai txanda honetako garaile izatea pronostikoetan zegoen. San Pedro nolabait sorpresatzat edo hartu behar dugu, Portugaleteren aurretik ongi sartu delako, eta Pedreñarena ere espero genuen. Beraz, hemendik atera beharreko ondorioa, nolabait Portugaleteren denboraldi hasiera kaskar hori berriz ere konfirmatu egin dela, Ibon. Hori da, laugarren estropada, Leunean, Portugaletek, bueno, printzipioz, bueno, denok San Pedroren aurretik eta joango genuen, baina gogoan dut, igandean, Bueun, San Pedro eta Portugaleteren artean, Portugaleteren alde, 2-3 segundoko aldea izan zela, eta bueno, alde horretatik, bueno, San Pedro eta Portu borrokan izan ziren igandean, eta gaur ere bar. Niretzako hemen deigarriena da, San Pedro, Urdaibairengandik oso hurbil edo nahiko hurbil egon dela eta 8 segundura bukatu duela. Bigarren ziabogan 7 segundura zen, bukaeran 8, eta horrek esan nahi duena, San Pedrok, ikeragarri ibili dela, eta norbaitek pentsa lezake, banderari begira Urdaibaik San Pedrori 8 segundo bakarrik. Bueno, hor utziko dugu eta bukaeran guztia ikusita gero ondorioak aterako ditugu. Hemen ari gara ikusten Pedreñakoen lanaren amaiera eta nagusitasun osoa gaur Bou Bizkaia traineruarena. Lau titular kanpoan utzi ditu entrenatzaileak, ontzia arintzeko, rotazioak egiteko, mutilei estropadak behar bezala banatzeko, Salsamendiren mutilek markaturiko erreferentzia hor da, 19-53-80. San Pedroko 20-02, Portugaletek 20-09, eta Pedreñak 20-46. Arraunlaria baino lasaiago doa, piraguazale hau. Bai, Ibon? bai, lasai asko doa hori. Kamara eta guzti. Begira, hor ikusten da garbi-garbi oraintxe marea punta, itsas gora. Hemen problema izaten da, itsas gora denean, marea biziak direnean, urak buelta ematen duenean, lehenbiziko bi ordutan korronteak ikeragarrizko indarra orduntxe hazten du, eta ni bigarren, hirugarren txandako prestatzailea banitz, de repente jarriko nitzake, orain hauek dauden bezala, salida emateko ondo pronto. Eta bestetik, esan dezagun, onerako zein txarrerako korronteak gehien jotzen duen kaleak lehenbizikoa eta bigarrengoa direla hemen. Astillero oraintxe sartzen. Hortxe ari dira beraz, arraunlariak prestatzen. Turren oraindik, azken maldetan dira, aurrekoak eta minutu batzuk behintzat hemen ETB kazetan jarraituko dugu. Gero txanda hau jokoan dela, kate aldaketa ETB batera pasatuko gara, txirrindulariek haien, lanak amaitu eta gero. Lehen kaletik, Astillero, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Cabo. Bandera txuria epaimahaitik, Erne. Bandera gorria, bai! Abiatu dira jaun andreok. Astelero atzerago. Tosta bat edo atzerago, bai. Lauak gogor ari dira hasierako txanpan. San Juan branka aurretik sartuta. 18, 19, 20, irtera baliozkoa da beraz. Hementxe dira jaun andreok. Arraunlariak. Azpitik Jimeno entzuten dugu, indar galantarekin. Jarraitzeko esanez, seguimos así. Honek horrek esan nahi du, erritmo honetan, minutu terdira arte luzatuko duela. San Jose hamabigarrenarekin, Jose Luis Cruces prestatzaile eta Iker Jimeno patroi lanetan. Ohiko taldea, aparteko aldaketarik egin gabe, eta gaur ere aldaketak zentzu handiz eta eginez, rotazioak bi aldaketa, Angel Gomez eta Carlos Díez, ba, mutil arinak haiekin ari da jokatzen, mutil bizkarrezurra mantendu. Angel Gomez, Pedreñako arraunlari eta entrenatzaile izan dauka urte askotan, behar bada min pixka bat izango du, gaur ez delako hemen aritu. Baina entrenatzaile izandakoa da bera eta badaki entrenatzaile batek nolako ardura duen eta nolako erabakiak hartu behar ditu. Hori, eta normalki holako liga batean gainera beste faktore bat da, edadean aurrean doazenak ere, ba, gehiago kontu egiten direla. Horra San Juan darra. Ormazabalen agindutara, patroi veteranoa, esperientziaduna, maila ona ematen ari dena, hasiera honetan Joseba Fernandezen kuadrilla horretan, Ibon. Hori da, Josebak, nik uste dut bere ibilbide ia osoan bezala beti aldaketa egintzalea da, gauzak ikusteko eta gaur ere egin ditu, ezta? Bera, Joseba bera bigarren tostatik hirugarrengora pasa da, Leibar ekarri du, kontrankera eta estriborrean, hor ere dantza handia dabilki, gaur Urko Kortajarena sartu du esate baterako. Astillero lehen kaletik aurretik errenta hartuta eta benetan errenta dotorea. Zierbenari 3-4, San Juani 4, Cabori 5. Hemen Zierbena, Zierbenaren aurkezpena Zunzunegi prestatzaile, liga hasiera paregabea egin dute, sailkapenean 6. tokian dira, eta igo berriak direla kontuan hartuz, hori bada zerbait. Lan handia egin dute itxura denez hauek neguan eta udaberrian, eta horren fruitua bildu dute hasiera honetan. Eta gaur, aipagarria aurrekalaria nor den, ez da, Ibon? Hori da. Txirrindulari profesional ohia, Eladio Sánchez. Hone, urte batzuk egin ditu Zierbenan, eta Zunzuk gaur baborra mantendu egin du, eta estriborrean ere aldaketa bat egin du, Ricardo Lamadri atera du, Asier Alonso sartuta, eta Larruskain aurrekalaria eta, etxeko harrobiko arraunlaria, atera egin du. Eta hemen Cabo da Cruzen aurkezpena, Gustavo Vázquez prestatzaile, eta Alfonso Díaz patroi lanetan, eta nolabait aldaketa batzuk bai, ontziaren aurrekaldean, eta klasiko denak bestalde ongi kokatuak, hortxe dituzue, Hankekoa Lojo, Luis Manuel González beste bandan, ababorren. Baina atzetik, Ibon. Bai, hori ez, nioen, Caboren inguruan atzeko 7 mutil mantendu egin dituela eta Gustavo Vázquez entrenatzaileak, beste entrenatzaile asko bezala, aurreko jendea aspaldekoak eta postekoak eta horiek aldatu dituela. Eta argi, Astillero badoa lehenbiziko luze honetan, Portuk ere lehenbiziko luze ona egin du, eta hori behintzat vigilatu beharrekoa. Joanekoan, lehenbiziko kale hortatik, momentuz, bi traineru ondo joan dira. Hor utziko dugu. Ea labur-labur, Zunzunegi jaunaren hitzak sartzeko moduan garen, Zierbenako entrenatzaile eta arraunlariaren hitzak, Astillero buruan da, Zierbena 5 segundura, gero San Juan eta Cabo 6ra. Pues que las cosas vayan un poco como la semana pasada, en la línea esa de seguir mejorando poco a poco y que no haya muchas sorpresas con el campo, ni cambios de viento, ni nada. Que haya la máxima igualdad posible y después que se demuestre en el agua lo que tiene cada uno. Uretan ari da lanean Zierbena, uretan, liga hasiera honetan dotore eta indartsu. Astillero jaun andreok oso luze ederra egin eta orain hemen da maniobra prestatzen. 4:49 bermeotarren kronoa, Astillerok 4:47 antzematen da. Hauek, Maria betean, 5:22 itsas gora, baldintzetan gora bera bai txanda batetik bestera, ez dago ordu da handirik. Hala ematen du, Mikel. Holakoak ikusita, hala ematen du orain korronte gutxiago ote dagoen. Orain eman beharko luke buelta urak, eh? Bueno, joan etorri egin eta ea, baina hemen estropada eremu honetan asko antzematen da hori. Haizea ere orain pixka bat behetik, eta Astilleroren denbora 4:47, Urdaibirena baino 2 segundu hobeagoa, Zierbenak 4:52, Cabok 4:52, San Juanek 4:53, eta orain San Juan 10 segunduko atzerapenarekin gehiago sufritzen, Ibon. Hori da, buruarekiko, bueno, ba, tarte desente galduta, eta kontuan izanik gainera Astillero eta San Juan ondoko kaleetatik doazela. Nik uste dut orain jarraitu beharrekoa honakoa dela. Astillerok goranzkoan tarte handia zabaldu du. Ea orain goranzkoan tarte hori zabaltzen jarraitzen duen, edo korrontaren gauza izan den, edo eragin hori izan duen. Astillerok Zierbenari 7, Cabori 7, San Juani 10. Aurrera Sara. Hementxe daukagu Emilio Collantes, Astillerokoen ordezkaria. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Vaya comienzo de regata, ¿verdad? En el primer puesto, en la primera ciaboga, de hecho, mejorando el tiempo de Urdaibai. Sí, el primer largo ha sido muy bueno, se nota que está la plea ahora, yo creo que ha calmado un poquitín el viento y hemos hecho un buen largo. ¿Qué te parece el campo de regateo de hoy, de tus convecinos? Bueno, yo creo que hoy pocas diferencias hay. La 2 no la quería nadie, nos ha tocado la 1, que no creo que tenga mucha influencia. ¿Qué tal fueron las regatas de Barcelona y de Galicia? Bueno, pues los chavales hicieron muy buenas regatas, lo que pasa que no nos acompañó las tandas. Nos tocó con más viento, peores calles, la de Sanxenxo, la calle 3 y 4 era muy difícil, las vueltas, pero bueno, vamos a ver si hoy hay más suerte. Gracias, suerte. Venga, muchas gracias. Euskal Telebistako lehen katearekin ere bat egin dugu, agur bero bat ikus-entzule guztioi, gaur Kantabrian gara, Marina de Cudeyo banderaren 9. edizioa gizonezkoen mailan, San Miguel Ligaren 4. jardunaldia aurten, eta lehen txandan gizonezkoen mailan Urdaibaik markatu du kronorik onena 19:53ko denbora, gero San Pedro, Portugalete eta Pedreña sailkatu dira. Orain bigarren txandarekin ari gara, bigarren luzean, estropadaren buruan Astillero, Zierbena 5 segundura, Cabo 6ra, San Juan 9ra. San Juan lanean ari diren lau ontzien artean, sailkapenean puntu gehien duena da, 5. tokian dira sailkapen nagusian, baina hemen estropada guztiak ezberdina dira, eta gaurko honetan San Juandarrak bigarren kale horretatik, sufritzen ari dira. Eta orain artean txirrindularitza jarraitzen jardun zaretenontzat, albistea baita ere, gaur emakumeen lehia izan dugula baita ere, eta Hibaikak irabazi duela hemen Marina de Cudeyo bandera, eta San Juan bigarren, Zumaia hirugarren, gero San Bartolomeu, Orio, Getaria Zarautz, Cabo eta Santoña. Eta playoff tankeran jokatuko direnez, asteburuko bi estropadak emakumeentzat, Zumaia ondorengo estropadetan jokatzeko segurua da, egungo txapelduna delako, iaz nagusi zelako, eta beste 3 postuak lortzeko orain favoritoak Hibaika, San Juan eta Meira dira. Eta hemen txanda honetan konparaketak egiten, Urdaibai, Astillero, Astillero, Urdaibai. Honek esan nahi du Urdaibaik estropada ona egin duela eta lehen txanda irabazi duela, baina ez dagoela horrelako tarterik txanda honetan, itsasgora 5:22 izan denez, ematen du baldintza hobeagoak dituztela lanerako. Ondorio hori jakina estropada bukatuta gero aterako dugu, orduan datu zehatzekin, baina momentuz behintzat Astillero aprobetxatzen ari da bere momentua eta bere aukera txanda honetan, Ibon. Bai, hori da, baina lehenbiziko luzean tartez handia zabaldu ditu Astillerok eta orain barruraka sufritzen ari da, eta nik uste dut lehenbiziko kale honek horixe duela. Nik uste dut ura dagoeneko buelta emana izango da berantz hasia eta lehenbiziko kale honetatik, joateko ondo, baina etortzeko nahikoa lan izango dute. Lan handiagoak eta Zierbena eta Cabo gain gainera etorri zaizkie, ea orain. Hemen korronte tokiak lehenbiziko bi kaleak dira, nik uste dut. Astillerok 9:51. Eta argi dago diferentziak murriztu egin direla. Zierbenak 9:42, Cabok 9:54, hain zuzen lehen Portugaletek eta San Pedrok egindako denbora, San Juanek 9:58. Oraindik asko falta da, Astillero eta Zierbena orain parean, berriro esango dugu Zierbenak nolako azken bi luze onak egin dituen denboraldi honetan orain arteko estropadetan, Ibon. Hori da, ea Zierbena orain goranzkoan Astillerori eusteko gauza den. Astillerok lehenbiziko luzean hasieratik puskatu du estropada. Ea Zierbena eta Cabo orain eusteko gauza diren, eta San Juanen inguruan esan orain eutsi behar diola, 10 segundu atzetik eta ibili da, 7 ere jarri da, eta nik uste dut oraindik estropadan sar daitekeela San Juan. Cabo hortxe daukate begi bistan, San Juaneko estriborrek. Sar daiteke estropadan. Eta Astilleroren inguruan esan, txanda hau irabazi nahi badu nik uste dut luze hau aprobetxatu behar duela, Eta eskatzen Ormazabal, San Juan darren patroia, San Juan 8 segundura da, Zierbena, Astillero eta Cabo 2 segunduko tartean dira, Ibon. Hemen estropada bizi-bizia dugu. Konparaketan Urdaibai lehen txandako irabazlea, Astillero baino 4-5 segundu bizkorrago. Astillero diot, Zierbenarekin berdindurik doalako, biak parean, eta Erne Caborekin, Cabo ere estropada egiten ari da. Eta hain justu ere, Caboko ordezkarekin gaude, Mario Vidalekin hain zuzen ere. Buenas tardes, Mario. Hola, buenas tardes. Bueno, hasta el año pasado teníamos solo una embarcación gallega. Bienvenidos a esta máxima competición. Pues nosotros encantados de estar aquí. El año pasado, la verdad que era difícil que estuviéramos en el playoff, salió y ahora ya estamos en la pelea. Además con un proyecto de cantera, ¿verdad? Sí, sin duda. Nosotros desde hace muchos años nuestro éxito está basado en el trabajo de base, con nuestra gente, vamos. ¿Qué me cuentas de las chicas? Bueno, esperamos hacerlo mejor, un poquito mejor, pero bueno, no salió, mañana otra oportunidad y vamos a ir a por ello. Pues mucha suerte y gracias. Gracias, venga. Nolako txanda ikusten ari garen. Jimeno, Zierbena parean Astillerorekin batera eta Cabo 2 segundura. San Juan 9ra, argi dagoena da San Juanek lan erditan bazuela atzera pentsoa Astillerorekin konparatuta 7 segundu, orain eusten ari dira, ez dute gehiago galdu, 2 segundu bakarrik. Ea errekuperatzeko gai diren, ez da? Hortxe borroka hortan doaz. Eta bestetik izan, Zierbenak eta Cabok nik uste dut badakitela, orain hauxe dute unea Astillerori eusten badiote, gero korrontea, bueno, gutxio erasango diela eta orain eutsi behar diela. Irudi ederrak ikusten ari gara gaurko honetan, barruko giro ederra ere bai, patroien eta arraunlarien oihuak gozatzen ari gara, eta hortxe dira Euskal Telebistak denboraldi honi begira, prestatutako berrikuntzak, hor barruan dugun kamaratxoa mugitzen dela eta aukera badagoela ontzi barruko jarraipen hori oraindik beste maila batean egiteko, eta haizea neurtzen ere, saiatzen ari garela une oro, eta nolabait horrek ontzian duen eragina ere gezi batzuen bidez saiatuko garela momentu garrantzitsu guztietan, hortxe ikusten ari zareten bezala, jakin ezazuen nolako kontestuan ari diren lanean arraunlariak. Eta hau Santanderko bahia da, Pedreñako estropada eremua, hau estropada eremu xelebre eta gogorra da, eta Astillero eta Zierbena parean, Cabo 2 segundura, eta estropada ederra. Oraindikan lana dute, 5 minutu pasatxo. Bai, eta Cabo ere, beti hirugarren, baina estropadatik atera gabe, Honeintxe segundo bat atzetik, traineru erdi bat bakarrik, atzetik, estropada ikusteko bikaina eta jokatzeko negargarri txarra. Eman eta eman eta eman, baborrera zein estriborrera begiratu eta kontrarioa ezin gainetik kendu. Orain, kanpoko alde horretan, Mikel, beti ere nahastuxeago izaten da hemen baino, Hor badia badia zabaldu egiten da, eta hemen lehenbiziko kale ondotik hor bada, hemen Pedreña ondotik ateratzen den errekasto bat, eta horrek ere bere eragina izaten du. Bai, eta gero laugarren kale aldera, urak nolabait nahasiagoak, mugituagoak, hemen ontzi dantza handia dagoelako, ezta? Han da beraz, Urdaibaik markaturiko erreferentzia 14.59, ea orain Astillero, Astillerok 15-0-0, Zierbenak ere bai. Parean dira biak, Cabok 15-0-2, eta San Juandarrentzat, 9 segunduko atzerapenarekin 5 eta 10, San Juanek Portugaletek baino segundu bat gehiago estutu beharrean dira orain, Ormazabal eta bere mutilak. Hori da, eta kontuan izanik nabarmen urak buelta eman du, bera hasi da, esate baterako Astillerok Urdaibaik baino azkarrago egin du, eta orain korrontea kontra izango dute, eta hori San Juani, kasu honetan Portugaleterekiko, bueno, konparaketa horretan, kontrakoa egingo zaio. Ba, hementxe gaude Jose Manuel Ortiz Zierbenakoen ordezkariarekin. Harrapatu dugu Vicente Carpinterorekin berba egiten. Arratsaldeon, te hemos pillado con Vicente hablando, ¿verdad? Sí, tratando de darle las referencias con la tanda anterior, pues que es, él ya está controlando la regata aquí y es una otra parte que te preocupa porque te puede pasar tranquilamente cualquiera de los equipos. Por cierto, mejor patrón de momento, vaya comienzo de temporada para Zierbena. Bueno, Barcelona no fue lo nuestro, pero la verdad es que supimos remontar el primer día en San Senso y asegurarlo en Bueu. Entonces, a ver si hoy somos capaces de repetir hoy la jugada y bueno, para tener tranquilidad en la liga, ¿no? Pues a ver si así es mucha suerte. Muchas gracias, muy amable. Urdaibai eta Astillero konparaketan pare-parean, Astillerok berriro 2 segundo hartu dizkio Zierbenari, Cabo laura, San Juan 14, jaun andreok. Astillero ere borrokarako, Zierbena jarri zaio, hor aurretik, orain beregintza da, tosta bateko aldea. Gauza bat badakigu behintzat, Jimenok estutuko dituela. Bai, dudarik gabe. Astillero oso denboraldi erregularra egiten ari da. Komentatuko dugu kalea, ze gora berak, baina argi dago momentua aprobetxatzen badakitela. Eta San Juan 15 segunduko atzerapenarekin lanean, konparaketan hau zaindu behar dugu. Portugalete baino 2 segundu motelago une honetan. ¡Llévala, chiño! ¡Ay! ¡Ay! ¡Eldo! ¡Eldo! ¡Oh! ¡Oh! ¡Su! ¡Su! ¡Guazen! ¡Guazen! Astillero eta Zierbenaren artean dago lehia. Cabo asko hurbildu da, berriro 2 segundu galdu ditu, berriz ere hortxe da, hiru hauetatik, edozeinek irabaz dezake txanda. Orain, kontuan hartu behar dugu bigarren luzean zer ikusi dugun. Eta orduan, bigarren luzean orain dela 10 minutu, handik, hirugarren eta laugarren kaletik azkarrago etorri dira. Ea zer gertatzen den orain. Segundu bateko tartean dira, Astillero, Zierbena eta Cabo. Igone Carrillo San Juan darren ordezkariarekin gaude, arratsalde on berriz ere. Kaixo, arratsalde on. Beno, bosgarren tokian sailkapen nagusian mutilak eta gaurkoan laugarren txanda honetan okerren. Bai, estropada kaskar xamarra egiten ari gara, baina, bueno, holakoak ere gertatzen dira. Estropada eremua ze moduzkoa da? Ba, nik egia esan gutxi dakit horri buruz, baina esate dute diferentzia daudela, nik ezin dizut esan. Bueno, biharko estropadari begira, indar berrituta seguru. Noski, estropada berri bat da, eta zerotik hasten gara denak, eta horra, por todas. Zorte on ba. Eskerrik asko. Erne Caborekin. Cabo laugarren kale horretatik, besteen parera heldu da eta Cabo Astillero eta Zierbena pare parean. Sube, sube, sube dio Jimeno. Bai, baina nik uste dut orain, Astillero kalerik txarrena duela. Ura bera emana dago hemen eta begira Cabo, ia 19 minutuan, hirugarren joan da eta estropada buruan jarri da. Bai, hor kontua da lehen kale horren mugimentua ikusita gero hori jo joango dala lehen kale horretatik Hondarribi bigarrenetik, Tiran hirugarrenetik, Kaiku laugarrengotik eta haien burua seguru lanean ari dela. Hori da, eta begira San Juanek, niretzako oso esanguratsua San Juanek zer erabaki duen. Zeharo baborrera jotzea, korronte horri iskin egiteko. Lehenbiziko txandan erabaki dutenen kontrakoa, Cabo, Cabo buruan da. Hau da betiko Cabo da Cruz. Ontzi langilea, ontzi gogorra, ontzi saiatua. Cabok 2 segundu Zierbena eta Astillerori. Hau da marka hau. Cabo da Cruz. Txanda irabazi nahian hemen. Irabazi egingo dute gainera. Bai, bai. Irabazi egingo dute gainera. Garbi dago abantaila. 3 segunduren bueltan izango da. Urdaibaik 19.53. Hori ez dute hobetuko, baina txanda Cabok irabazi du. Zierbena bigarren, orain Astillero hirugarren, 3 segundotan sartu dira hiru ontziak, eta San Juan bigarren kaletik laugarren gora joan, hortxe ari dira amaitzen orain. Bai San Juan, San Juan azkenean Portugaleteren atzetik amaieran ere. 32 San Juandarren denbora. Erreferentzia beraz lehen txandako garailearena da. 19:53 Urdaibaik markaturiko denbora, eta begira nolako poza Boiroko gizonen artean lehertuta daude, baina erakustaldia eman dute hemen azken luze honetan, Ibon. Bai, pentsa, lehenbiziko luzean Astillerorekin 6 eta 7 segundo atzetik ibili dira, eta eutsi, eta bere momentua izan dutenean, alegia, aguantatu egin dute 18 minutuan, eta han korronte gutxiago eta bilatu dutenean, ez dute egin dute, hauek hori beti izan dute, aurten ere bai, kategorian bukatzen dituzte estropadak, ez da guk diogulako, horrelaxe da, askotan konfirmatzen digute, eta begira, eta ni orain kezkatuta egongo nitzake, hirugarren txandako ontzi bat banitz. Zergatik, korrontea orain bera hasiko da, nabarmen bigarren txanda honetan ikusi dugu nola urak buelta eman duen, eta hauek nik uste dut oraindikan ere gehiago izango dutela. Momentuz beraz, behin-behineko sailkapen hauxe da, Urdaibaik 19:53, Cabok 19:55, Zierbena gero, laugarren Astillero, bosgarren San Pedro, seigarren Portugalete, San Juan eta Pedreña momentuz azken bi tokitan. Iragarkientzat tarte bat eta berehala ohorezko txandan lehen kaletik Orio, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Tiran, laugarrenetik Kaiku. Less. I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home. Tell the world that I'm coming home. Yeah. Let the rain wash away. Zorioneko gaude. EITB.eusen egunean 100.000 erabiltzaileko marka lortu baitugu. Audientzia errekorra. Eskerrik asko. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi. Hastear da ohorezko txanda jaun andreok. Marina de Cudeiro banderaren 9. edizioa dugu jokoan. Eta bandera txuria epaimahaitik erne, berehala ditugu eta denak lanean. Uretako epaileak bandera gorria astindu du eta abiatu dira jaun andreok. Hemen bandera irabazteko Urdaibairen denbora hobetu behar da. 19:53 markatu dute bermeotarrek. Eta orain lehen kaletik Orio, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Tiran, laugarrenetik Kaiku. Ea ba. Orio eta Hondarribi bizi-bizi, segundutxo bat sartuta hasieran. Makazagaren mutilak hemen. Irakoitz Etxeberria patroi lanetan, eta kanpoan gaur Larrea, Carballeda eta Alberdi eta Albizu ere falta da. Hori da, horixe nabarmenduko nuke, Mikel. Hemen dena esplikatzen hasi gabe, Albizu, orain arteko baborrankekoa, utzi duela kanpoan, eta haren tokian Iñigo Mujika sartu duela, ababorrean. Hori ondo ateratzen da, ateratzeko kale ona du, orain du aukera. Hemen Hondarribia, lutoz gainera, badakizue zer gertatu zen duela astebete, sagardotegi batean, mutiko bat, zorigaiztoko istripu baten eraginez hilik eta familia bazkide arraun elkartean eta haren omenez lutoz. Gaur ere lutoz Euskal Herrian Nestor Basterretxea Hondarribian bizi zen eskulturgile handia joan zaigulako Bermeon jaioa. Eta ez dugu ez ahaztuko, eskulturgile eta artista handia. Hemen lanean Orio buruan, Hondarribi segundu batera Kaiku bira, Tiran 4 segundura, Tiran sufritzen hasiera honetan, Ibon. Bai, nik uste dut maila apalagoko trainerua dela, beste habekin konparatuz, eta orain, gainera nik uste dut Orio Hondarribia eta Kaiku oso ondo ateratzen direla, eta hori ikusi besterik ez dago. Kalerik onena ez dute, lehenbiziko zera hontan, hirugarren hori, eta esan, Tiranen inguruan, gaur ere gauza oso, normalak edo egin dituela, entrenatzaileak? Hor atzeko zaldiak eta mantendu egin ditu, eta aurrean dantza pixka bat izan du. Eta Hondarribia ez dugu aipatu, Eta han esan, ba, gaur Mari Ezkurrena doala, hirugarren tosta estriborrean, barkatu. Eta hemen Kaikuri dagokionez, hiru titular garrantzitsu gaur kanpoan. Alde batetik Fede Steindal. Hori da, Carlos Rodríguez, hankekoa ere bai, eta Gentza Zubiri, Kortak, entrenatzaileak, bueno, hortxe jarraitzen du, aldaketak egiten eta bar, eta bueno, ea gaur laugarren kale horretatik zer erakusten duten. Hori eta Hondarribi estropadaren buruan, txanden arteko datuak gurutzatzen baditugu, orain Urdaibai baino 8 segundu bizkorrago doaz. Argi dago, joan etorri osoa eginda gero hartuko ditugula erreferentzi jatorrak, bigarren maniobra egitera datozenean, Ibon. Ea, ikusleak eta kokatzeko, orain ura behera doa, behera hasi da eta beraz hauek Urdaibaik eta izan duten, korrontea baino gehiago dute lehenbiziko luze honetan. Batez ere Oriok eta Hondarribiak lehenbiziko eta bigarren kaletik. Gero, buelta ematen dutenean, lehenbiziko txandan Urdaibaik izan duen, korronte hori kontra izango dute, beraz, ziabogar arte itxarongo. Hondarribi aurretik kokatu da. Kaiku 5 segundura. Hondarribi eta Orioren artean dago burruka, segundu batean dira biak. Kaiku 5era, Tiran 7ra. Irakoitze, olatua abisatu zau ere, lehen Gorka bezala, hor movimentua bada eta patroiek hori abisatu egin behar izaten du. Itsas gora 5:22, itsas behera gaueko 11:30, eta argi dago beraz estropada eremu berezi honetan, hainbat eta hainbat momentutan, gorabeherak izango direla korronteen eraginez, eta gero, egia da, horregaitik, normalean estropada 6:00 izaten dira, eta gaur aurreratu egin da estropada, hain zuzen, Maria Betiakin estropada egin ahal izateko, baina antzemango da orain, Maria behera hazia dela, garbi ikusten da. Eta begira, Hondarribia oso ondo atera da. Normalki Oriok egiten du, irtera oso ondo, nik uste dut lau traineroetan irteerik, gogorrena orain arte Oriok erakutsi duela, eta Hondarribia, eutsi dio lehenbiziko txanpa horretan, eta orain arraunketa zabaldu dutenean, estropada buruan doa. Orio 35 pala eskasean, eta Hondarribia seguru zarrixa 36 palan. Ea ba. Oraintxe balizaren bila. 4:47 izan da astillerok markatutako erreferentzia. Eta hori txikitu egingo dute orain. Ea lan erditan gero zer gertatzen den. 4:41, Hondarribik, Oriok 4:42. El tiempo para Kaiku, tercer tiempo. En la ciaboga es de 4:47. Kaiku 6ra, Tiran 9ra. Eta maniobra irteeran, Hondarribi eta Orioren artean segundu bat, Kaiku eta Tiran urruti, 8 eta 10 segunduko atzerapenarekin. Eta Kaiku, urrutitxo. Bai, urrutitxo. Kaiku hor, ziabogan segundoren bat edo beste galdua izango da. Orain, nik uste dut vigilatu beharrekoa honakoa dela. Kaikuk, laugarren kale hortatik, ez du izan horrenbeste korriente, lehenbiziko luzean, ea orain etortzeko korriente gutxi izango du, eta hori nola aprobetxatzen du. Hondarribi estropadaren buruan Oriori 2, Kaikuri 8, Tirani 10, Asier Zurinagarekin ere bi hitz egin ditugu estropada aurretik. Ea lankideok, Kaikuko patroiaren, hitzak, pantailan jartzeko modurik badugun. Bueno, seguir un poquito por este camino, ¿no? Yo creo que la línea es buena, creemos que tiene que ser ascendente y esperemos que así sea, ¿no? Hemos venido con, igual a alguien le suena extraño, hemos venido con mucha moral de Galicia, vinimos muy contentos de Barcelona y esperamos seguir en esa línea. Dicho esto, esperar un poquito a ver qué depara el sorteo de calles. La buena la va a hacer el que gane la regata y la mala el que la falle. Entonces, esperar, ante la duda, por las calles centrales, remar, ¿no? Y sobre todo estar cerca a la cabeza. Laugarren kale egokitu zaie, badakizue, hortik ari dira lanean, konparaketan Kaiku eta Urdaibai, 2 segundu bizkorrago momentuz Kaiku, baina burruka banderarako lehian, txanda honetako oilarren artean, Hondarribi eta Orioren artean dago, eta Hondarribi estropada ederra egiten ari da, segunduak sartzen Oriori. Hori da, 3 eta 4 ere bai. Hori da, segundo bakarrarekin atera dira ziabogatik, dagoeneko 4, eta horrek esan nahi du traineru bat aurretik badirela, eta begira, 36 pala pasatxoan, Eta arraunketan hauek ere, beste bezala bat presarik gabe ondo bukatu. Gogoratu denboraldi honetan San Miguel Ligan hiru bandera jokatuta, horiek bi garaipen lortu dituela, Urdaibai bat, eta hor da Amunarriz bere mutilak animatuz. Olatu bainez! Olatu bainez! Bizkarra! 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 Bizkar lana eskatuz, eh? Hori izan da, bizkar lana eskatuz. Tartea gora doa, Ibon. Bai, gora eta nik hauei doi bat aitortu behar banieke hondarribitarrei esango nuke, ez direla barkatzaileak. Besteak ere ez, baino alde, bueno, baldintzak eta alde jartzen zaizkenean, aprobetxatzen dute kategorian. Nik uste dut beste inor baino hobeto. Eta nik uste dut Orbañanos ere eskola handia duen entrenatzailea dela Honek irakurri du asteburua ere bai. Pentsatu du behar bada beste horien sailkapenen aurretik aldaketa gehiago, nik gauzak hobeto neurtu, mutil punta-puntakoenak edo, eta zergaitik ez bandera bila, Ibon. Hori da, eta Hondarribia, bueno, orain arte Orio lider sendo bezala ikusi dugu, baino Hondarribiak, Bartzelonan, barkatu, Galizian, ordu laurdena onenaren pare egin du, gero erori egin da, egia da, eta gaur begira beste segundo bat ere sartu dio hori horri. Erori, Kaiku eta Tiran erori dira. 13 eta 15 segundoko atzerapenarekin, hortxe dira Kaikuko gizonak, eta Zurinaga mutilak animatu nahian, baina nahikoa lanekin, momentuz, Sestaoko gizonak. Goazen metro batzuk haiekin egitera, metro batzuk, bizkaitarran. ¡No rebotes, campeón! ¡Aguanta! ¡Ay! ¡Aguanta! ¡Ay! ¡Acaba! ¡Acaba! ¡Largo atrás! ¡Final! ¡Final, chavales! ¡Final y mano! ¡Atrás! Oinak, zein garrantzitsuak, Ibon. Hanketa kontuz, hor ederki ikusi da, eh? Hor ondo lotuta, nola eramaten diren hor kateatuta, eta orpoaren mugimendua. Horrek esan nahi du Benito ondo ari zela lanean. Hondarribi aurretik, hori sei, aurrera Sara. Iñaki Arostegi Orioko ordezkariarekin gaude, hain justu ere, hasiera bikaina San Miguel Liga honi eman diozuena, eh? Bai, egia esan hasiera bikaina, gaur pixka bat hor sufritzen ari gea lehenengo kaletik, baina eusten dion momentuz estropadan eta sufritzen pixka bat. Bai, nabaria da marea behera doala, ez da, eta horrek kalte egin dezakeela. Bai, garbi dago, eta lehenengo kalea ere garbi da, nik uste ez dala onena, hor dago hondar gehiena hor dagoela badirudi, eta egia esan dexente sufritzen ari gea gaur kale hortatikan. Ea ba zer gertatzen den, zorte on. Jare, eskerrik asko. Bai, 9:47, Hondarribik 9:41. Hor dago datoa lan erditan. Oriok 9:48 Urdaibai baino bat gehiago. Eta Kaiku ia 14 segundura, Tiran 15era. Lan erditako sailkapenean Kaiku erne 9. postura joango litzateke eta Tiran 10. tokira. Kaikuren inguruan esan dugu, joan ez direla joan, baina etorri ere ez, eh? Horrek esan nahi du, gaur, bueno, ez direla Bartzelonan edo pasa den larunbatean San Xenxon eman zuten maila ematen ari. Eta Oriok, bueno, Hondarribiak beste segundo bat sartu du hori, eh? Hauek ere, Urdaibaik lehenbiziko txandan bezala, banaka, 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 ari dira kontrarioei segundoak sartzen. ¡Todos un poquito más! Hondarribik hori 7-8, asko da hori. Orain normalena izango litzake Hondarribiak eta Oriok ere bai, Urdaibairi tartea zabaltzen. Ea, lehenbiziko hirugarren ziaboga horretan ze diferentziarekin, bueno, aurkezten diren, gero seguru Urdaibaik errekuperatuko die eta gorakoa. Acaba! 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 ¡Grandes! Vamos a atacar fácil con el viento a favor y bien atrás. ¡Va! ¡Va! ¡Ahí! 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 ¡Mover! ¡Buena! ¡Ahí va! Ataque directo y atrás. Kaiku eta Tiran, atzetik 17 segunduko atzerapena. Oriok ere 8-9 segunduko atzerapena du. Hondarribia maila ematen ari da. Hondarribiak orain berriro tartea zabaldu. Urdaibairekin erreferentzia lan erditan 6 segundu ziren. Orain gora doa hori, 12, 13. Gero bukaeran estutuko da berriro. Dena aldeko jartzen ari zaio Hondarribiari, txanda menpean du. Eta orain badakite korrontea alde daukatela, Urdaibaik lehenbiziko txandan izan duena baino gehiago, eta orain jo behar dute, hirugarren ziaboga horretan, tartea zabaltzeko. Pedro Mari Abandorekin gaude, Kaikuko ordezkariarekin hain justu ere, Kaiku une honetan sailkapenean ikusten ari garen bezalaxe, 9. tokira joango litzateke gaurko estropada honetan. Bai, segundo gutxi batzu hor ikusten da, bai aurreko ja txandan ikusten zan, 4 segundo sartu direzela, eta nahiko gatz izango dugu lehenengo txandan edo bai, inondik inora ez dago aukerarik. Problema da orain 5 segundotan hor gaude 5-6 populazioak eta hortxe gure helburua momentu honetan hor lehenengo 4-5 artean sartzea da. Pedro Mari, estropadaz haratago, jakin izan dugu mugimendu bat omen dagoela, Kortari jarritako isuna barkatze aldera. Horren inguruan ba al dakizue zerbait? Bueno, bai, eskaera bat dau, egia da hor, bueno, badakizue nola zigortuta izen zan pasadan urtean, nola onartzen dan edo ez, eta ikusi da, bueno, juezak esaten dau, baietza, arrazoia dakola, ezta? Orduan, talde batzuk proposamena baita ados daudela, bueno, beste buelta bat emoteko eta hortxe beste bilera bat izango da AFT barruan. Bueno, ba, eskerrik asko, Pedro Mari, eta zorte on. Bale, eskerrik asko. Ea ba, hor beste estropada badago beti, bulegoetan. Estropada bat uretan, beste bat bulegoetan. Jose Luis Kortak duela urte bete hemen zigorra izan zuen lehenengoa, 11 estropada, 800 euro, epaileari bultza egin ziola ontziarekin ez, berak ezetz, epailea gero baietz, azkenean zigorra hor izan zuen Juane epailearen zigorra. Gero, doping salaketa egin zuelako eta San Miguel Ligan, hori bazegoela esateagaitik, 27 estropada eta 2000 euro. Oraindikan 31 estropada ditu zigor moduan, zigor handia. Zer gertatuko den? Ba, ikusiko dugu mugimendua hor dago eta klubak dira ligako nagusiak, klubek izendatu dituzte baita ere gero epaileak, eta epaileak ere bere lana egin behar du, bere autonomia guztiarekin. Beraz, esan duguna, estropada bat uretan, beste bat bulegoetan. Orain interesatzen zaiguna uretako estropada da. Eta Hondarribiak hori 10, Tirani 21, Kaikuri 23, Tiran Kaikuren aurretik. Konparaketan, Hondarribik Urdaibairi errenta zabala, errenta hori zabaltzen ari da orain, baina bukaeran hartuko dugu referentzia. Erne, 14.59 bermeotarren datua ziabogan, azken ziabogan Hondarribik begira, 14.41. Urdaibai baino 18 segundo. Asko da hori. Asko. Bandera Hondarribi bidean da. Bai. Bueno, ikusi Hala egin beharko du, dirudi. hala dirudi. Baina hori gutxitu egingo da orain. Bai, niri asko iruditzen zaitena dela, bukaera zenbat izango dira, dozena bat, 10 bat, ikusiko dugu. Ea Mikelek, Orbañanosek zer erabakitzen duen, eta Joseba Amunarrizek, nora jotzen duen. Oriok 14.50ekoa markatu du, Tiranek 15.01, Kaikuk 15.04. Gaurko eguna mingarria izan daiteke Kaikurentzat eta Tiranentzat. Sailkapenean, nik uste dut, hauek, puntu sorta ederra galduta joango direla gaur etxera. Eta hori hortxe ari da, Oriok altxorra badu, Oriorentzat, gaur, oraintxe firmatzeko modukoa, bigarren bukatzea. Bai, bai, nik uste dut, bai, bai, Oriorentzat bigarrena gaur ona izango litzateke. Hondarribik baino 7 puntu gehiago ditu. Hori da, Eta hor badu. bat galdu gaur, bat galdu. Koltxoi bat badu. Kudeatu egin behar da, errenta hori. Hori da, aldaketak egiten jarraitzen du Igorrek, eta nik uste dut liga baten barruan gauza hauek, favoritoak, banderak guztiak irabaztea, normaltzat jo ditzakegula, 8 segundora orain hori? Hondarribia. Nik uste dut Hondarribiak orain duen errenta kudeatu egin behar duela, burua erabili eta hotz-hotz lanean, jardun. Hori 8, Urdaibairi konparaketan 16-17. Hor dagoen jendearekin ez zait iruditzen hauek, burua galduko dutenik? Hor esperientzia handiko jendea dago. Gazteak ere ari dira, pixkanaka pixkanaka sartzen, hor Mari Ezkurrena ere hor da gaur. Baina egindako talde bada, eta orain hauek saiatu behar dute, neke honekin gozatuz. Bai, ari da, Orbañanos, gazteei aukeratxoak ematen, ongi aukeratuta, Egiazuri eman zion, Sagarzazu ere sartu zuen Osertz Aldairen tokian hanketik, eta gaur Mariezkurrena ere hortxe da, aurrera Sara Gandara. Frantziz González Etxabarrirekin gaude hemen, bada ondo Hondarribia gaur lehendabiziko bandera lortzeko. Bueno, hortxe gaude, ez, bidean, nik uste dut oso ondo bideratu dagoela, gaur estropada ikaragarria egiten ari garela, gure txandan ondo nagusitzen eta, bueno, ikusi behar dugu, a ber, bukaera arte itxaron behar dugu oraindik. Eta horixe, agian ohorezko txanda hau okerrena izango zela, marea behera doalako, ez da? Bueno, korrenten aldetik badirudi baietz, ez, marea behera daka dijoa, baina, bueno, denborak ikusiz, ba, ikusten dugu ezetz. Ea, ba, denboraldiko lehen bandera eskuratzen duzuen, zorte on. Ja, hala den, eskerrik asko. Aurretik Hondarribia, estropada egiten ari da, atzetik beste burruka bat dago Tiran eta Kaikuren artean. Eta bigarren postuari begira, esan dezagun Orio Urdaibai baino 6-7 segundu bizkorrago doala, konparaketan. Bueno, 2 minutu faltan, badirudi, 7 segunduko zuloa zulo handia da, eta eusteko moduan izango direla. Nik uste dut Oriorentzat, estropada irabaztera atera eta ez irabaztea, garaile batentzat beti da gogorra, baina liga batean, liga luze batean bigarrena ere, irabazte ez denean, sinatzekoa dela. Goazen ba, Ama Guadalupeko ontzira. 15! Bueno. Entzun! Minuto bat! Barrun! Markalengatik! Ai bai! Goazen hirua! Bat! Bi! Informazio hori motibatzailerik onena da, ez da? Bai, ez dago halako botikarik. Eta begira beste gauza bat, Danak isilik eta patroia bakarrik hizketan. Hori ere oso esanguratsua esatea. Batek agindu, besteak obeitu eta tarteka, hor, bueno, galoiak dauzkatenak, ez dakit ba, Gontxalok edo zertek edo halako batek, marruren bat. Eta gainerako mutilak, iso eta tira. Diferentzia gutxitzen ari da, Hondarribik hori 10, Urdaibairi 12, bigarren posturako igual hortxe dago burruka. Hori da. Hor dago koska, aurrera Sara labur-labur. Xuxo Núñezekin gaude bai labur-labur, Tirango ordezkariarekin, bueno, está acabando esta tanda de honor con 24 segundos de diferencia con respecto a Hondarribi. Bueno, esta realmente no es nuestra tanda, ¿no? La sanción de Urdaibai es lo que acarrea, los sábados nos toca remar con los mejores y bueno, es una pena porque toda la clase media estamos muy igualados y a lo mejor el quedarnos un poquito atrás hoy aquí nos va a hacer perder algún puesto. Suso, te dejo ver el final de la tanda. Buena suerte. Gracias. Hemen da Hondarribia, bandera Hondarribiarentzat, jaun andreok! Bai, Ama Guadalupekoa, 19:43, jaun andreok. Hor dator Orio, 10 segundura, 19:54, Bermeoren atzetik, Urdaibaik 19:53, Oriok 19:54. Oraintxe Tiran eta Kaiku Galiziarrak aurretik 20:06, 11 Tiranek zortzigarren, San Pedroren atzetik Kaiku bederatzigarren, 20:06 77. 10. Portu, 11. San Juan, 12. Pedreña. Eta sailkapen nagusian, bi puntu errekuperatu dizkio Hondarribik Oriori. Hemen dira Kaikuko arraunlariak gaurko lanaren ostean, eta hortxe esfortzua, hortxe ahalegina, eta egia esan, estropada benetan berezia izaten da beti hemen Pedreñan jokatzen dena, gaur ere historia horren beste atal bat ezagutu dugu, eta Marina de Cudeiro bandera Hondarribiak irabazi du. Urdaibai bigarren, Orio hirugarren eta Cabo laugarren. Cabok igo den geroztik lortu duen posturik onena gaurkoa, Ibon. Hori da, Cabo laugarren, Mikel, eta Bihar ohorezko txanda. Hori da, Cabo laugarren eta Zierben Astillero San Pedro, hauek bosgarren, seigarren, zazpigarren, behekoek hor ja zuloak eta zabaltzen Eta ari dira. bihar Kaiku lehenengo txandan arituko da. Bihar lehenengo txandan Kaiku Portugalete San Juan Pedreña. Beste datu bat, eh? Bai. Hemen, bueno, badakigu halako egunetan denbora gutxian traineru asko sartzen direnean, ba hor puntu festa handia izaten da, eta gaur nik uste dut esate baterako, Nahikoa kaskarra izan dela San Juanentzat 11garren, Porturentzat 10garren, Kaikurentzat 9garren. Bideo finisha aztertzen ari dira, baina hor ez dago aldaketarik. Hondarribiak lortu du bandera 19:43.90, Urdaibai bigarren, Orio hirugarren. Bi hauen arteko diferentzia, benetan txikia. Segundu batetik behera. Datua orain jarriko digute pantailan, baina badirudi 98 ehunen izan daitekela diferentzia bermeotarren alde. Hor da sailkapena, Hondarribia banderaren jabe, lehen garaipena gaurko hau San Miguel Ligan denboraldi honetan, hondarribiarrentzat, Urdaibai bigarren, Orio hirugarren, Cabo laugarren, bihar lau hauek ohorezko txandan. Zierbena bosgarren, berriz ere postu ederra Zierbenarentzat, seigarren Astillero, zazpigarren San Pedro, zortzigarren Tiran, gero Kaiku, Portugalete, San Juan eta Pedreña. Jaun Andreok, sailkapenean, Oriok orain 5 puntuko errenta du Hondarribiren aurretik, estutu eginda eta hortxe gatza eta ematen du liga bi hauen artean dagoela. Hondarribi eta Orioren artean, beste guztiak gaur Kaiku urruti geratu da, 32 punturekin, Tiran, laugarren 27rekin, Zierbena bosgarren 26rekin, eta Urdaibai zigorra dela eta bestela argi dago Urdaibai lehian sartzeko moduko kuadrilla dudarik gabe, eta estropadaz estropada ikusten ari gara, baina 95 puntuko zigorrarekin hasi zen Urdaibai, orain hori jetxi dute, 0 azpitik, ken 50ekin dira, baina oraindikan urruti. Banderen lehian hala ere hortxe izango da Urdaibai, aurrera Hondarribiarrekin zorionak emateko Sara Gandara. Frantxis González Etxabarrirekin gaude hemen, zorionak lehendabiziko bandera. Eskerrik asko. Asko kostata, baina iritsi da azkenean. Bueno, iritsi da, hor ginen, ez? Aurreko estropadetan nahiko estropada txukunak egin genituen, nik uste dut suerte txarra ere eduki genuela, eta bueno, gaur erakutsi dugula gai garela hor aurrean egoteko. Dolu handiko eguna zuentzako, ezta? Bai, pixka bat, gogoratzen ari gara, joan den astean galdu genuen gure bazkide gazte bat, eta bueno, hortxe dugu gure gogoan, eta bestaldetik ere Nestor Basterretxea ere hilda dago, bueno, egun, bueno, penagarria alde batetik eta pozgarria bestetik. Bueno, joan zaitez ospatzera. Bale, eskerrik asko. Zorionak hondarribiarrei, bien bitartean, sailkapenak, errepasatuko ditugu eta patroien sailkapenean hortxe goian Carpintero, egia esan, puntu sorta ikaragarria biltzen ari da, gaur Aranberri 2, David Alvarezek bat, lehen ere lidertzan genuen Carpintero 6 punturekin, orain 9 puntu ditu patroiak eta egia esan, ederra da hori. Carpintero patroien sailkapenean, goi-goian da, Caixa sariaren bila 9 puntu, Gorka Aranberri 6, Zurinagak 3, hor dago beraz, denboraldi hasiera ezin hobea bere mailan Zierbenarentzat, Ibon. Bai, oso eroso kokatzen ari da eta une honetan, laugarren postua, puntu bakarrera du eta, bueno, batetik hori eta bestetik erakusten ari den itxura, Gaur ere bere txandan bigarren izan da, hortxe pelean joan da, eta hori, oraindik liga bosgarren estropa da, baina zuloa ikeragarria, zabaltzen ari dira ikeragarria edo Portugaleteri, 10garrenari dagoeneko, 11 puntu ateratzen dizkiote. Asko da, asko da. Bueno, orain bigarren ontzi bat, San Miguelen elastikoaren bila, hortxe da Andueza jaunaren, laguntzarekin, San Miguel Ligako presidentearen laguntzarekin elastikoa jartzen. Hortxe da Irakoitz Etxeberria, Orio lidertzan da, gaur hirugarren amaitu eta gero, eta Oriok 45 puntu ditu. Hondarribiak 40, Kaikuko 32, Tiraneko 37, sailkapen nagusia hori da. Eta berehala hurbilduko dena Hondarribia izango da. Gaur, bandera irabazi duen arraun, elkartea. Eta Orio orain iruditan daukagun Orio nik uste dut eguna salbatu duela, ez da? Gaur futbolean askotan esaten da, irabazi ezin denean enpatea ez dela txarra, bueno, gaur ondoko kaletik joan da Hondarribiak aurre hartu dio, bigarren postuari ezin izan dio eutsi, korronte kontuak direla eta hirugarren, bueno, irabazi ezin denean ezinatzeko modukoa rotazioekin jarraitzen dute. Eta, bueno, gaur lidertzan 5 puntuko aldearekin Hondarribiarekiko. Hondarribiak oraintxe hartuko du bandera, berehala protagonista gehiago Sara Gandaren eskutik, baina protagonistak ere hemen dira hondarribiarrak, bandera irabazi dute, oraintxe saria, diru saria, Dynasol saria, bandera ere oraintxe hartuko dute hondarribiarrek, erne lankideok, Hondarribia oraintxe arduradunen ontzian, txapela ere bai, Amunarrizentzat, eta astinduko du bai, botilatxoa poz handiarekin, hortxe da Joseba Amunarriz, jaun andreok, Hondarribiarentzat, Marina de Cudeyo banderaren 9. edizioa, hemen Pedreñan, eskaintza ere bai, joan direnei, eta bandera astintzen Amunarriz. Momentu ederra eta ligarentzat pizgarri ederra Hondarribiren garaipena. Eta, Mikel, 4 estropada jokatuta, 3 garaile ezberdin, eh? Oriok bi bandera, Urdaibaik bat eta Hondarribiak bestea, eta 4 estropada ikusita garbi dago erregularrenak 3 ontzi hauek izaten ari direla. Kaikuk ere, bueno, estropada onak egin ditu, baino, 4 estropada jokatuta ez dabil, 3 hauen erregulartasuna ez du erakutsi. Hondarribiak gaur bandera eraman du, nik uste dut, Bartzelonakoa alde batera utzita han baldintzak muturrekoak izan baitziren. Pasa den astean bai Sanxenxon eta bai Bueun ordu laurden batean onenak gaina joan zirela, eta gaur, bueno, beste puntu bat, eman dute eta bandera eskura. Arraunak altxatzean hortxe hondarribiarrak, gaurko garaileak, hortxe gora, zorionak Hondarribia, Hondarribiak irabazi du gaur Marina de Cudeyo bandera. Hor da Orbañanosek prestatutako kuadrillaren poza, eta egia esan, pozik egingo dute hauek bueltako bidaia etxeru. Sara Gandara, zurea da hitza. Iñaki Arostegirekin gaude berriz ere hirugarren tokia gaur oriotarrek. Kontent lortutako toki horrekin? Bueno, kontent gehiena irabaztako izaten da, baina bueno, bai, pena handiena ikusi dugu ja pixka bat bandera zaila zegoela, eta pena handiena izan da bukaeran Urdaibaik ere bigarren postu hori kendu digula, eta bueno, Hondarribiak 2 puntu jan dizkigu, eta pena gehiena horregatik. Nabaritu da azkenean, kale, lehendabiziko kale hori. Bai, gu behintzat ez genuen nahi gaur lehenengo kalia, eta hala tokatu zaigu, eta bueno, baina bueno, tokatzean kaletik egin behar izatea, eta bueno, hortxe egia esan hor, saiatu gea Hondarribiri mantentzen, gehiegi ez joan ez zitezen, baina bueno, bukaeran ezin izan dugu, diferentzia hori atera digute 10 segundukoa, eta bueno, hondarribitarrei zorionak ematea besterik ez zaigu geratzen. Hala ere, sendo jarraitzen duzue sailkapen nagusiko lehen tokian, eta orain 5 puntuko errenta ateratzen diozue bigarrenari. Bai, hori da, gaur Kaiku pixka bat galdu ditu puntu asko, eta egia esan pixka bat urruti geratzen ari da. Baina, bueno, hondarribitarrak badakigu oso fuerte daudela baita ere, eta, bueno, nortxe izango da oraindik estropada asko daude hemen ligan zehar. Eta, bueno, bihar bertan Donostian egongo gea eta han ikusiko gea. Zorterik onena eta baita neskei ere. Hori da, a ber, mila esker zuei. Hor da beraz, Arostegi jaunaren balorazioa, eta bi bitartean hemen Gaztainazpi eta biok denboraketa errepasatzen. Laugarren luzean, ontzirik azkarrena, zein izan ote da? Jaun andreok. Cabo, askotan, Caboren inguruan eta honi buruz jarduten gara, txantxa giroan eta bar, Cabo ez dakit, baina gaur ere hori erakutsi dute, nik uste dut gaur, hauek, azkeneko luzea egin dutenan dagoeneko ura buelta emana zegoela, hori ere aprobetxatu egin dutela, baina Zierbena ere ondoan zuen, eta beti gora etorri, 18 minutu terdian, beste bien atzetik joan dira txandan, eta gero eman diote buelta. Sailkapena ikusten ari gara, sailkapena goitik eta sailkapena behetik, goitik Orio, 5 puntura Hondarribi, gero Kaiku Tiran. Behekaldean Erne, argi gorria Portugaleterentzat. Portugalete hamargarren da 15 punturekin, Pedreñak 3, Urdaibai ken 50, Urdaibai beti gora etorriko da, eta kezka izango dute bai Portugalete aldean, Ibon. Hori da, Portugalete kezka eta bestetik gaur San Pedro maila bikaina erakutsi du, eta argi, Astillero, San Pedro eta Portugaleterekiko 4 puntuko altxorra badu, ez da inondik Ez da ikaragarria, asko falta da. Baina, bueno, Baina, bada. pixkanaka, zulo hori ere egin du, eta kondenatua dirudiena, Pedro Iñarra, ez da? Ederki, Sara Gandara, goazen, Cabo da Cruzeko ordezkariaren hitzekin. Bai, Mario Gómezekin gaude hemen, gaur toki duina eskuratu dute. Bueno, felicidades por la regata de hoy, estáis, me comentabas, muy contentos. Sí, la verdad es que sí, contentos con el trabajo realizado. Sorprende un poquito el cuarto puesto, creo que nosotros no lo esperábamos, pero sí, estamos peleando, hemos ganado la tanda, hemos hecho bien nuestro trabajo, nos podemos ir con un buen sabor de boca hoy de aquí de Pedreña. Y además en la clasificación general también acabamos de ver un sexto puesto. Genial, no podía ir mejor para esta primera temporada en la máxima competición. Pues sí, de cara a nuestro objetivo de conseguir la permanencia cuanto antes mejor, pues es genial. Sextos es alejarnos más de los puestos de peligro, el 12º y el 11º. Bueno, un día genial hoy. Bueno, pues a seguir luchando y remando también, y mucha suerte también para mañana y para las chicas también. Sí, lo intentaremos mañana, a ver si mejoramos un poquito. Gracias. Venga. Pozik dira, itzuli dira. Hauek ez ziren jetxi. Hauek ziklo bat amaitutzat eman zuten eta postua, uretan irabazitako postua, utzi zuten, baina jetxi, ez ziren jetxi. Uko egin zioten, San Miguel Ligari parte hartzeari, bueno, zuk esan duzun moduan, Mikel, pentsatzen zutelako ziklo bat bukatua zela, eta ez zuela merezi, Galiziatik hona eta ibiltzea, hor, bueno, lehiakortasunik gabe. Bere zikloa, bere urte batzuk eman dituzte Galiziako ligan, eta itzuli dira, eta ondo itzuli ere, Cabo, seigarren postuan da, Zierbena bezala, aurten itzuli diren biak, une honetan, sailkapenaren erdian daude, eroso. Bai, esan daiteke, hauek gauzak asko aldatzen ez badira behintzat, ez direla izango bukaeran playoffean. Sailkapen alde batera utzita ere, eta bueno, oraindik puntu asko daude jokoan, batez ere itxuragatik, sendotasun itxura bat erakusten ari direlako, Cabo eta Zierbena, orain, bueno, hitz egiten ari garen bi treneru. Pasaitarrak ere aipatuko nituzke gaur, San Juanek emaitza kaskarra lortu du. Hemen, nik ez da hor barruan dakitenek, joan direnek dakite zer gertatu den, baino hemen garbi ikusten da. Egun txarra eduki ezkero, gaur San Juan 11garren, puntu mordo bat sartu, eta hor erdira zoazela, eta bestetik gaur aurrera pausu ikeragarria, bai emaitzean puntutan eta batez ere moralean San Pedro egin duena. Lehenbiziko aldiz erakutsi bai du eta mutilek ikusi bai dute, gu ere hemen gaituk, eta ez gaudek inondikan ere, hor, kondenatua eta hori da, eta lehen aipatu dugu. Kaiku, beste gauza bat, Ibon, 9. sailkapenean, gaur, sailkapen nagusian, 32 puntu, horiok 45, esan daiteke, liga, asko falta da, baina liga une honetan, Oriok eta Hondarribiak izango dutela jokoan. Bai, bai, inolako zalantzarik gabe. Liga erregulartasun kontua da, hiru talde, bost estropa bakarrik pasa dira, liga laurdena ere bada, hiru talde ari dira erregular agertzen. Orio, Hondarribia eta Urdaibai. Urdaibaik ezin du, eta, bueno, Hondarribia 5 puntura jarri da, eta hor liga dago. Kaikuk gauza bat ez du erakutsi, beste hiru taldeek erakutsi duten erregulartasuna. Estropada onak egin ditu, eta momentu puntualetan, Orioren, Hondarribiaren, Urdaibairen abiaduran 13 minutu joateko gauza izan da. Nik uste dut Kaikuk badakiela bere gerra aurten ez dela liga, beraiek esan ere hala esaten dute, eta nik uste dut hor jolasten ez dut esango, azkenean lanean ari direlako, baina bueno. Bakoitza bere helburuekin. Bai, probatzen eta bar, eta ari dira, baina estropada bakarrera niretzako, lau onenetan sartzeko modukoa da. Bueno, eta bihar Donostian Eusko Label bandera izango da jokoan, emakumeentzat oso garrantzitsua, 3 postu daude, Zumaiarekin batera estropada guztietan parte hartzeko Euskotren Ligan, eta bihar, hor gauza asko dago jokoan, batik bat Orio eta Meiraren arteko koska hori. Eta gero, Donostiak duen xarma San Miguel Ligan ere bai, biharko estropada benetan, bikaina izango da, Ibon. Bai, bai, eta lehenbiziko aldiz, Kantauri itsasoan ariko gara olatuetan. Esan behar nuen, olatu tartean, ez, olatu tartean asko ibili gara, pentsa Bartzelonan nola aritu ginen, baina, bueno, olatu ere diferentea izaten da, han haize olatua ikusi genuen, ikeragarria, baina haize olatua. Hemen bihar, Donostian izango gara, estropada eremu, zer esango du, klasikotik gora, eta ohiko lantzekin lehenbiziko aldiz. Donostiak hiru ziabogetan, hor kaleen artean eta ere tarteak izaten dira, marea bizitan gaude, eta bihar ere, niri iruditzen zait, sailkapenean sorpresa bat baino gehiago, egon daitekela. Oso ondo. Eta emakumeen estropadari begira, badirudi San Juan eta Ibaika. Puntu bat gainetik daudela, eta hor oriotarrek eta galiziarrek gaur segundu terdian sartu dira. Asko dute jokoan. Benetan egun garrantzitsua bihar emakumeen ligari begira. Azken minutua bere balorazioa egin dezan baita ere, batik bat hor ordezkarien harmailan gauza nola ikusi dituen, jakin nahi dugu, Sara Gandara zurea da hitza. Ba, egia esan, nerbio handiko uneak bizi izan ditugu, ezin ukatu, bakoitzak bereari begiratzen, telebistari begira, gauzak apuntatzen, patroiekin berbetan, nerbio handiko uneak bizi izan dira, eta azkenean, batzuek pozarren alde egin dute estropada eremu honetatik eta batez ere ordezkarien harmaila honetatik. Nesken estropada jokatu da, badakizue Euskotren Ligari hasiera eman zaiola gaur hemen Pedreñan, eta bihar ere, horrelaxe izango da. Donostiako uretan, Kontxako badia horretan, ikuskizuna ere bermatuta izango da, ez daukagu zalantza izpirik ere, giro bikaina gelditu da, eta dagoeneko hemen ez da inor gelditzen, denak alde eginda daude, festaz gozatzeko, izan ere gaur larunbata izanik, seguru gaude, luze joko duela jaiak. Mikel, bihar gonbita luzatu nahi dizuegu, bihar ere gurekin bat egiteko, eta badakizue 12ak izateko 5 minuturen faltan gutxi gora bera hementxe izango garela zeuei den dena kontatzeko prest. Hor da beraz, Sararen gonbitea, Euskal Telebistaren gonbitea, estropadekin gozatzen jarraitzeko. Zorionak Hibaikari, gaur hemen garaile emakumeen mailan, zorionak Hondarribiari, gizonezkoen ligan, San Miguel ligan, aurten lehen bandera irabazi duelako. Eskerrik asko eta bihar arte.